Naiz irratian, bigarren kafea. Oren bai, listo, amaitu dira bazkariak, bazkalosteko eztabaidak, afari meriendak, Instagrameko opari erakustaldiak, elurretan zabiltzatela ikustea, hori ez da bukatu. Jaiegunak, bukatu dira gabonak eta hasi da ofizialki behingoz azkenean bazuen garaia, 2021. Ze pozik dagoen gure grintxa. Eta ofizialki sartu gara 20ko hamarkadan. Badakizue, hamarkada bakoitza batean hasten da eta ez zeroan. Hau da, 20 mendeko lehen hamarkada 1901 hasi zen. Beraz, ongi etorriak 20ko hamarkada zoro honetara. Ze binario hamarka dena ez, zeroak eta batak. Bale, agur. Egun hauetan Twitterren The New York Tribune aldizkariko albiste bat asko zabaldu da. Albisteak, cheer up, perhaps 1921 will start more happily. Hau da, animatu, agian 21 zorion txogo hasiko dugu zioen. Garai hartan ere pandemia baten amaieraren esperoan zeuden. Historia beti errepikatzen da. Dena errepikakorra bada, agian urte hartan gertatu zena, gertatuko da horten, 1921 gertakariei erreparatuz gero, aurtengoa iragarri dezakegu. Ez esan hori oso zen. Zatik? 1921 Benito Mussolinik boterea eskuratu zuen Italian, eta Adolf Hitler alderdi naziko presidente izendatu zuten. 2021 ez da dila Baskalen urtea izan. Ez, mesedez, baina dena etzan urte hartan txarra izan, Abuztuaren 15ean Donostian Kursal kasinoa ireki zuten. Gaur izen bereko jauregia dagoen tokian. Argazkiak ikusten ditudan bakoitzean, garai hortakoak eta oraingoak, hori bai sarraskia eta ez guk astazkenetan elkarrizketa akustikoetan egiten duguna. 1921 jaiotako musikagile asko gonbidatuko nituzkenik gaur gure elkarrizketa akustikoetara, baina urte hartako urriaren 22an Georges Brassens jaio zen abeslari eta musikagile frantziarra. 1950 hamarkadan arrakasta handia lortu zuen Parisko kabaretetan. Penard sur la grand-mare des canards et s'appelait les Catarrito. Ces fluctuats mergiture, c'était pas de la littérature, n'en déplaise aux jeteurs de sorts, Baino. Georges Brassens, ondia. Zer? Beste bat aukeratuko zenula uste nun, gainera oiana hemen egonda. Bainike bai, Inigo. Begiragia da Brassens asko gustatzen zaigula. Baina gure arteko tangoak askoz gehiago, ez? Baino, dantza imar genuen. Ezken 1921 martxoaren 11an Astor Piazzolla jaio zen, argentinar musikagile eta bandoneon jotzailea. Tango sinfoniko izeneko genero berri bat sortu zuen tangoan, musika klasikotik eta jazzetik hartutako harmonia eta ritmo egitura berriak txertatuz. Bai, dantzarako gogoa daukat, ez pentsa? Egia esan, 1921 artista asko jaio ziren normala da guztiekin ez oroitza. Hoi da. Adibidez, Yves Montand, Italian jaiotako aktore eta abeslari frantziarra ere urte hartan jaio zen. Jarri dugu noizbait abesti hau, baina hain da polita mesedez berriro. Sur le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans Ze akordeonistikoa gaurko
sarrera. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe. Frantziara begira esnatu zarete gaur. Bueno, inigo badakizu, hemen dela Espainia, dela Frantzia, mugaren bi aldetan da Euskal Herria. Zerrekin duzu gure lur maitea. Gure koloratzaile Kontxita Beitia pozpozik izango dago entzun da. Zalea morratua baitu. Agotzez betea da Euskadi guzia, Euskalduna etxean ez dago nauzia. Izan ere, Michel Labegegi Lapurdiko abeslari eta politikaria izan zen, Euskal kantagintza berriaren aita, eta bera ere 1921 jaio zen. Begira, nik ere arte eszenikoen tarterako urte hartan jaiotakoak elkarrizketatuko nituzke. Adibidez, Filipo Janburu, Euskal Herritar koreografoa eta idazlea. Martin Ugalde kazetari, idazle eta politikariaren 1921 jaio zen Franco hil ondorengo lehen euskarazko egunkaria sortzen lan handia egin zuen. Haze urtea, kultura arloan behintzat. Horrela, 2021 gogoz hasiko dugu. Ba, ez da gitu oso hasi dugun urtea, ez pentsa, egun batzuk soilik igaro dira, urte berri abiatu genuenetik, eta Googleen itzultzaileak adarra jo diguila da. Bai, nik badazpada ez dut probatu, Lasai, probatu den nik zuregatik. Benetan? Entzun. Maritorena naiz. Yo soy una estrella. Oh! Bueno, favorez, Ze, saldu asmatu. Nerekin asmatu du, Jarri. Ea. Ni Ezeiza naiz. Yo soy Beyoncé. Betean. Ara, Google ez da tontua, Ez, entzun nahi duzu zurea? Bai. Lasai, zue Google baino dituak zareta darra jotzen eta hobe urte ondo hastea. Izan dezagun giroa pake-pakean, Bai, gainera gaur gure izarra itzuli da. Aspaldi ez dugula elkar ikusi, Oiana, zure falta asmatu dugu. Bai, nik zuena ere bai, Aspaldi etorri gabe bai eta lasai itzuli naiz, eta oso ondo inguratuta gainera gaur, 2 gonbidatu ekarri ditut. Joseba Usabiaga eta Iker Galartza. Eta agenda ere prestatu dute, jakina. Ez dira ohitura onak galdu behar, urte aldaketarekin ere. Eta Maria Romero Laspior ere badator. Bueno, badator ez, hemen dago. Diskoen portadak aztertuko ditugu. Ba, hasteko moduan gara, gehiago luzatu gabe, azadila 2021 behingoz eta tajoz urtarriak 7 ditu gaur, eta osteguna da ongietorri bigarren kafera. Zuekin, aspaldi gurien izan gabe, gure izarra, gaur artigizko jertxe urdina jarrika goxo etorri dana, eta gu goxatzeko prest ere. Oiana, Maritorena genbe! Arratxaldeon! Gaur goizuztia horti posadu, ezkenekin nuntze bilen, eta nik enuen ulertzen, ni ilapaindegira joan, eta Mohamedek 15 minutan asko jota, hola, osika deman, eta bialtzen hau, bizarra moztuta, eta hilia txukunduta, baina berak geixiago behar izan du. Beyoncé data. Oida, Eta Beyoncé bezala, hilearen koloreak ere aldatzen ditut arteka, gaur pixka bat rubiago ikusten dugu, ia moztuta, horretira buzoiak eta eginda. Goiuri Ezeiza Arandia, Arratxaldeon! Eta Oiana Maritorena baino, aste bat gehiago uste dut dela, ezkenula ikusten Mrs. Laspior, edo Laspior. Emer. Maria Romero Laspior, txaldeon. Kaixo.
Laspiur, Parisino hasiko gara gaur? Vale. Venga, ba, Parisino Nere gaitxik hasiko ondo. gara. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Esan, Goiuri. Eta hizketan ari zaizuen hau? Aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Izketan ari zaizuen honek ez du gehiegi merezi, baino Iñigo Asensio Lurbide naiz, gaur bigarren kafeak 125 ditu. Eta oterriak 7 ongi etorri. Bigarren kafera, Paris, giroan. Le bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sur le pont de Bercy, un philosophe assis, 2 musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Eta maite duten tartean murgiltzeko, nora biatuko da gaur? Goiuri ez izan handia. Ez, zu. Ez! Bai. Maria Laspiur. Barkatu, bai, zu hasiko zara, ez? Venga, ba. Bakizu zeatik? Zemen, Pentsautanak, dakat, ja. pentsatuta dokazun bakarra zarela. Bai. Bai. Presta eukidot, porque beste batzutan etortzen eta inspirau itxen nahi zuen maite dutekin, baina gaur... Venga, gaur aldrebes izango da, gu zaiongo behar zurearekin inspiratzeko. Bueno, oso tipiko da nire maite duta, baina bueno. Gabonak pasau dira, eta nire urtia pasau dira, bai. Egia! Dana Gainera, batera. ospakizun berezia prestatu zizuen, Bai. ikusi zintugun hor Belakoren kontzertuan. Dana sorpresa, lehenengo aldia, en plan, olako sorpresa bat itxen zutena, bai, egia esan da, lehenengo aldia. Eta, guai be bai, ze lehenengo aldiz, jaso dut postal bat, zoriontzen, urte betetzia. Wow. 2021 garren urtean. Benetan. Ez dugu esango zenbat urterekin, baina. Oso fuertia da hori. Osea, ontzen ja mundu guztia WhatsAppetik eta jasten dutzu, baina lehen bez, inorrek ez estan bidaltzen postaliko. Azke Gabonak izan da urte betetze zai. Ja, pixka disipatu egiten da, ez Giroa du, bai, hori da. Jendiari astitzen jako. Bai. Eta super ilusinio inzestan. Ze ona. Egia zen. Sorpresa, postalak, pixka danetik. Eta guk Goiuri igandean postala jalduko diogu. Ze 30 urtetara bidean da. A ver. Ui. De Paris n'est pas longtemps cruel. Ze azkar zahartzen diren, oiena, zeta generazioko hauek. Desde luego. Il offre un arc-en-ciel. Alare, enai zemengo zarrena eta horregatik utziko dizuet zuen maite duta kargarbanatzeko gorea. Gauza daukate, ona, hemen, kasualidadez, baina egun askotan, ni ere naizela zarrena. Wow, ¿vos sabés lo que te digo? Sí. Te voy a contar mi maite duta, ¿vale? Perfecto. Ba, nire maite duta, ez dakit eskinik gizon honi, instrumentu honi edo musika estilo honi. Baina Piazzolla, bandoneoia eta tangoen artean, ia edor zerk balioko lidake. Eta hiruen artean... Ez du balio. Piazzolak bakarrik. Ze dantzari eta instrumentuari ja eskini zenion. Ole! Nahi duzuneako zen memoria guapa ukazun, ez da? Bakizu. Beste bazatuzak ez da gezen beste? Ba, Astor Piazzolla ondiari izan zuelako iraultzaietik eta izan zuelako, oraindik ere baduelako, gu flipatzeko gaitasuna. Milonga del Ángel dago. Eta ez dut bakarrik Piazzolla maite dut, Piazzollaren tango batekin, Maritorenarekin dantzatuko dudala. Egunen batean. Hori, jakina. Ez dakit, noiz? Ingo dugu, Bai, bai. Gauza honak. Sumotelean, goxo. Oixe. Oianak barre egin du ez da izertan ari zinean pentsatzen. Egia da, egingo dugu horrek eta gauzak sumotelean eta... Ja, bai, pentsatzen dut. Ez duen besteri buruan, ez dakit. Zeina zure maite dut, oian, Oba, ni ere Astorrekin, Piazzolarekin lotzen nahi nintzen zen, nik ere gaztetan akordoia jotzen nun, bueno, jotzen, bai, nuen, iraganean, bai, esan barra. Eta bere abesti batzu jotzen dituen, baino esan duzu eta ez da hori izango. Ba, gaur,
Ni berriz ere, lanean ibili naiz Gabonetan, baino batez ere antzerkian. Eta orduan nire lan ofizialera Euskaltegira eta gaur bueltatu naiz. Eta hasieran zen agikeria iratzargaioa jodunean, tabar, baina gero bertara iritsi, eta nire jubilatu horiek ikustia, 80 urtekoak, eta hor zonekin bertan egotiak, horrek sortu dit oso sentsazio polita, eta maite dut momentu horiek, ez? Batzuetan joaten zarenean nola indargabe eta gogo gutxirekin, baino jak pizten zaizu eta esatezu, ze gustora lanea etortzea eta jende honekin egotia. Eta gustatu zen momentu. Eta zure maitu dut dago, Juri? Nik gaur goiza jai hartu dut, eta nik joan goizeko 10etan Tolosako kaleetatik paseoan, eta oso jende gutxi zen, eta pentsatzen jendea lanen nengoa. Eta ni hemen eguzkiakin, hotza, baino eguzkiakin, eta paseatzen, eta esan detua. Ze ona. Ze ona ez dutela inigo ikusi behar goizan. Gio, tokatuko da, baino oizia mintzat. Maitu dut hori gazauta zen, bai eguzkiarena eta bai ni ez ikustearena. Jai, aste erdian jai hartzea da maite duta. Jo, eske, ze marabila, bigarren kafean oso lan ritmoa lausoa daukagut. Bai. Zen hausi jatorra? Bueno, atzo lan ninun, Atzo lan nintzen hon? Bi espatazioa da? Noski, Atzo gordu gehi horren oizkizu ez? Bai, saiozunen nausiai. Sako jo imeia. Beno, Piazzolaren disko honek tango zero, ez da gitu nola zeizkuntza, ez da gitu, zesan nahi duen, baina ez da originalegia. Piazzola bandonei batekin ikusezakegu portadan. Bueno, hor ere, egongo zen, diseinu saiakera bat, egongo zen helburu bat, eta ez da kasualitatea hau aipatzea, ze hartu lasai, bonboiako Juri, hartu lasai. Ze gaur, Maria Romero Laspirrekin eta dagoeneko estudian dugun beste gonbidatu batekin ere hitz egin behar dugu diskoen azaletaz, diseinuaz eta horren inguruan dagoen kultura guztiaz. Maria, Piazzolaren bitartez murgiluko gara, baina gero badauzkagu beste kantu batzuk prest. Bizkadanetik gaur. Bai. Bueno, disko helduko diegu edo diskoen azalai edo honen atzean dagoen diseinuari eta arteari edo. Hori da, bai, aurreko gunean justo kamisetetaz berba itzen egon miela. Bada garrantzitsua bai, ez, viniloetan eta diska portadetan dauden ilustrazioak, argazkiak edo, batzutan pinturak eta guzti. Eta, ez dakite, Gabonetan pentsatzen gaia, hainbeste denbora etorri gabarik, igual 3 aste, 4 aste, etorri barik, bastante. 3, bai, Desente, bai. Eta, pentsatzen, eta okurri du jatan, politxa izan antzala, musika entzuten dugu bitartean, disken portada komentatzia, ez? Eta, nik uste du bai denok dakagula txikitatikan viniloak etxian, edo gurasuek, edo tio, osaboa izebek, edo, ez? Nigo goratzen nahi txikitan pilua jolaste genula portadak ateratzen, eta aukeratzen diskak portadak aukeratuz. Ez dakizuen etxietan bai berdina baratzen zen, baina batzutan kakaba ziran, porque igual portada esan superpolitxa ipintzen un diska, eta, sin más, ez? Baina, ez dakit, divertigarria zen, eta... Hoi liburuekin baita pasatzen da, askotan. Bai, hori da, liburu portadekin antzerakoa pasatzen da, pizkat, ez? Bai, hori da, azkenian, askotan erosten dugu portadan gaitxik, diskak eta bai liburuak ere. Eta esaten zeban, Malcolm McLaren Sex Pistolen managerrak, esaten zeban, hori, industria esala hainbeste, garatuko, ez balin bazan izango disken portadan diseinuen gatik bebai. Ez, disken portadak eitzen zutela bebai gehiago saltzia diskak. Eta momentu baten, gertatu zen ez da igual kasetak eta gero pendriveakin eta geizten genula musika internetetik eta lan pizka galdu inzala, ez? Kultura hori edo irudiaren garrantzi hori, baina poliki berreskuratzen hasi da. Eta bai diskak ateratzen dutenean, normalian ateratzen dira viniluak eta gero ja ikuste gehienak diskak, viniluak eta Spotin edo plataformetan
igotzen diela diska guzti, diskak edo abesti guztiak. Pentsa Sex Pistolen garaian hori santzunean zentzu izango zuken, baina gaur egun ez palitz diskoei eskaintzen zaien mimo horrengatik, arte saiakera horrengatik, diseinuengatik, benetan zerbait berezia eskuratzen duzula pentsatzegatik, libretoen diseinuengatik, diskoek eurek gaur egun plastikozko edo PVC-ezko CD horrek ez du jada balio gehiagirik, ez? Gainontzeko hori erosten dugu, ze entzun gero gehienok bintzat digitalki entzuten ditugu azien finean. Bai, hori da, jendeak kolekzionatzen ditugu viniloak eta holan, irudian gaitxik eta hori kontzeptuan gaitxik pixkat, ez? Baina azkenean komoduena da internetetikan entzutia diska guztia, ez? Alata guztiz ben ikuste dut ez dela berdina zelan entzuten dan digitalki dagoen abesti bat edo vinilotikan entzuten dugun abesti bat, ez? Desberdintasuna daka granuan edo, bueno, zuk emoz musikaria zarela jakinko zuni baino gehiago. Ez, bai. Hor badago mega eztabaida bat, oso sakona. Egia da, badagola zerbait sonidoaren estetikan, eta zuk aipatzen dezun grano edo irudiaren zaratan, sonidoak ere badu zarata puntu hori ez, ezberdin egiten duena. Egia da gero, nik esan berra dokat, nik badokat etxean vinilo bat, ez dut inor engainatuko. Uste dut, etxe gehienetan gertatzen bezala, erosten ditugula oso tresna merkeak, altaboz oso eskasak dituzten sistemak, grabietan inungo erantzunik ez dutenak. Beraz, bueno, badago hor joerarekiko, tendentzia horrekiko saiakera bat, uste dut, inbertsio on bat gabet, inbertsio on bat diru desentetaz ari gara, ezin dela vinilo bat ondo dastatu. Baina egia da, badagoela hor zerbait berezia. Ez bakarrik sonidoari dagokionez, nik izango nuke konsumitzeko moduari dagokionez. Aipatzen genuen gara, gaur egun digitalki konsumitzen dugu asko, playlistak osatzen ditugu, abestiak nahazten ditugu, uzten diegu, algoritmoei gure urrengo kantuak aukeratzen. Viniloa jartzen duzunean, viniloak markatzen du bide bat. Eta etenaldi bat. Eta aztu bali mazizu viniloa hortzegoela, amaitu da A aldea eta B aldea jarri behar duzu. Bai, niretzako hor badago, erromantizismoa eta badago konsumorako joera bat, baina hori. Sonidoa, hori gai potoloa da, Bai, eta hori bebai, ontsen bebai, gehien bat ateratzen hasi direla musikariak bebai, singelak, zuk esaten zenuna, ez? Igual ez dela eramaten hainbeste diskaren formatua, baizik eta gehiago, singela eta single bakoitzak irudi bat, eta kontzeptu bat eukitzia, gero bai batzen direla singelak eta diska bat ateratzen dela single guztiekin, baina kontsumoa hain askarra denez, gaur egunekua, beti dau hori eskatzen duguna guk, venga, beste bat berria, eta singleen kontzeptua gehiago eramaten dela. Baina, bueno, horai fijatzen, eta Euskal Herri mailan musikari gehienek diskak ateratzen dituztela, singleak, baina. Bueno, ez dakit, igual egotor burura torri jatazenak, justo. Bai, nik uste badagoela joera bat, singleak ateratzeko, single bakoitzaren estetika eta storytellinga edo horren inguruan dagoen helburu konkretu bat osorikola kontatzeko, baina gero batean single guzti horiek bat egiten dute disko batean. Eta niretzat hor talka. Zuke kontzeptu ezberdineko singleak, sonoridade ezberdinekoak, estetika ezberdinekoak, eta estetika horrekin visualki ere beste estetika bat zuzkaten singleak kaleratu, eta de repente danak CD batean bat egiten dute. Hor, akaso, Sex Pistoleko manaierrak ez dira pentsatuko zuken gaur egun. Baina bai, diskoa oraindik ere gero osatzen da. Orain, batzutan horrela, ez? Badago puntu bat single kateatu batzuen ondoren disko bat osatzeko. Eta hor, ez da gitzen dagoen diskotik. Egia da, gaur hitz egiten ari garenerako interesgarria dela oso, ze single bakoitzak izaten du diseinu bat atzean. Izan, Spotirako edo zein plataforma digitalerako, eta Bai, ontzen asko zaintzen da hori bebai azkenean denbora zuan plataforman digitaletan sartuta gauzelako, ez? Eta Instagramian, bia dituzu argazkiak, irudiak, bideoak mugitzeko zure lana, ze bestela jendia aspertu itzen da berdina ikusten denbora zuan, ez? Eta eman behar diozu kontenidua. Eta beste baterako ere emango digu eztabaida honek, ze Spotifyk bereziki sortu du beste joera bat, artista haundixan mar direnentzat behintzat, Canvasaren bitartez bideoklip laburrak, vertikalean kokatzeko aukera, eta horrek
sortu du estetikoki ere beste, ez dakit, paradigma berri bat, ez? Horizontalidadearen, zinematografiaren gero eta horizontalagoa zenaren giroan, batean bideoak vertikalen egitea. Bai, Eta hor, hortzen izadana vertikalian itzen dugu. Asko, eta hor kuadroaren gestioa, enkuadrarena, eta goz asko, berrasmatzea behartu gaitu. Eta oraindik ez dago guzti zedatuta, edo artista txiki askok ez daukate aukera hortarako, baina artista handien artean gero eta gehiago ikusten ditugu, ez? Bideo laburrak Spotify konsumitzerakoan, eta Bai, hori beste batean lantzeko modukoa, baina badago hor beste tomate bat, ez? Hori da, bai, nik uste dut bai, artista txikiek eitzen dutela aldutena, eta bazkenian ez dakate presupuestas handirik, eta bebai hortikan sortzen direla oso interesgarriak, Baina, bueno, dana moduan, beti, gero eta iru gehiagoki, gero eta hobeto aterako jatuz gauzak. Neri adibidez markakin berdina pasatzen jata, denbora osoan egon biazara kontenidua sortzen. Eta gogorra da, ez dakit. Egunero pentsa, zei margotuko, zei argazkigoko, Baina, bueno, holan, eta irudiaren garrantzi hau musikarien partez edo hasi zan 50. hamarkadan rock musikarekin batera. Leno, vinilo guztiek eramaten zuten portadetan kartoizte edo kraft papeleko funda bat, eta bakarrik ikusten zan titulua, holan itxen zuten zulotxo baten moduan. Bueno, ziren oso simpleak. Eta, bai egon zela rock mobidarekin estatu batuetan, pixkat intensio bat edo, pixkat buelta bat emoteko horreri eta interesgarria bihurtzeko bai ikusten zutena, saskautan jendiak igualezekan kultura musikala. Eta orduan juten zan dendara, eta ikusten zan portada polit bat, eta erakargarriagoa zan kraft papela baino. Eta lehenengo diseinatzailea, estatu batuetakoa, izan zen, Alex Steinwist, izenekoa, berakin zeba lehenengo portada, Rogers and Ihart diskakoa, eta izan zen bastante boom, ze, lehenengo aldiz, irudi bat ipintzea diska portada baten, imaginatu. Izan zen boom ba, eta, hortikan aurrera, pila bat sortu ziren. Diseinatzaile desberdinak enfokatuta diskan portadak egitera. Estatu batuetan, adibidez, Jim Flora eta David Stone Martin bebai oso garrantzitsuak izan ziren, eta bereiak egiten zituzten gehien bat jazz musikaren portadak. Streaming bidez jarraitzen izatenak, ikusten nahiko zate diskoak. Ja, interesgarria da ikustia. Mariak oso azkaritza egiten du, orduan igual ez igu denbora ematen dena jartzeko, baina Aigea. Ja, batzutan oso lento, eta hartu tenían karrerilla. Ez, baina oso ondo izea. Oso ondo izea, baina bota izu goiuri gola. Eta, hori, oso politxadia, nahi bozua apuntau izanak, eta etxetik aban behiratzen, ze interesgarria dira. Eta, holan, musika kultura beti egon da mugimenduan, eta batez ere, 70-80 hamarkadan hasi ziren, musika mota ezberdinak, portada ezberdinak egiten, eta musika edo tipo bakoitzak sekan estetika bat gutxi gora bera. Eta, zeuden, diseinatzaile ezberdina bebai garai hortan oso enfokatuta diska portadak egitera. Holan, famatuenak izan zian Damien Reid, Sex Pistol diskaren portada egin zuena, Good Save the Queen portada, denok ezagutzen dugun portada da, nik uste dut, punk estetikaren asmatzaileetakoa, berak erabiltzen zeban asko kolaxa, eta bai periodikoetako letrak, nazten zituen esloganak edo tituluak sortzeko. Eta, oso estetika markatua zekan, eta Inglaterran oso famatua izan zen. Gaur egun, bai. Inglaterratik kanpo. Inglaterratik kanpo, bai. Inglesa da, bera. Gero holan, bai, oso importantia eta famatua Peter Saville, diseinatzailea, New Order eta Joy Division taldeen portadak egiten zituan. New Order, portada ezberdinak sortu zituan New Orderreko disketakoak. Joy Division ez genuen aurrekon komentatu, baina kamisetak Joy Divisionenak baita, Ramonesekin batea, erosi zen dituzten Maria eta Bibian beste gustatzen zaigun denda horietako batean. Hori ez dakagu, baina... Hori ez daukagu.
baina bai, hor diskatikan kamisetara pasatu zen eta gaur egun ere saltzen dira zen bai, bekusti badaukat hemendik. Mikroa irekitzeko moduan bagara dagoeneko, akaso agurtu behar dugu gure gaurko urrengo gonbidatua. Hemen ari isilik batzutan horpegarekin egiten du bai, bestetan egiten du, bueno, ez da egiten beste, baina Asier Belloso, arratsaldeon ongi etorri bigarren kafera, Eixo, arratsaldeon. Hemendik aurrera. Sarrera bat, Peter Sabilekin eta konparatzen. Hemen aldea irratin, así que zintxo portatu mesedez. Egon lasai guren eko hasi berriak gara giro hauetan, eta metakilatu bat erdian aspaldi ez da inork irratia egin ote zuen, así que hemen improvisatzen ari gara denok eta aldogun moduan. Bai. Bueno, kontua da, berak baduela Joy Divisionen kamiseta, izan zuela bintzat, ez da biziri jarraitzen duen. Bai, nik uste Joy Divisionen portada hori izan dela igual famatuenetarikoa, ez, musikaren historian, eta, bueno, niri pila urte gata. Naiz eta urtea pasa, ez dakit, bere xarmadaka, ez? Ez da kamisetarik, baina... Irrati uinak dira. Bai, hori da, eta gero mendi uinak, bai, ez? Eta bueno, hortikan ilortatikan junda, Andy Warhol, bai, askotan aipatzen duguna hemen, diska portada pila bat egin zituan, garaian, bai, Rolling Stones, bai, John Lennon, baita Miguel Bosen portada bat, hori nik ez nekien, oso polita da. Nik gaur, aipatu diguzunean, gaukeratu behar genuela, bakoitzak portada bat, hasi naiz pentsen, Bosek bazuen bat, Bowieren inspiraziotik gertu edo, ez, badauka puntu bat ola, portada guapoa, eta gero ikusiuk idoian, zu jarri dezula nekin norki egin zuen, baina... Bai, Andy Warholena, bai, eske, ia guztiak estetika antzerako batekin doaz, eta, bueno, holan famatuena izan zan The Velvet Undergrounden platanua, bueno, igual azien, niztakit lehena izan zan, ala, ez? Baina, bueno, bai, Andy Warhol The Velvet Undergrounden sortzailea edo produktorea zan, orduan, bueno, horrek bai zer ikusia zekan. Eta, bueno, bai, Andy Warholek pila bat portada egin zitsuan, adibidez bai egin zitsuan, egin zitsuan portada bat Rolling Stone taldearen zat, zan da, apuntatu lehen, baina ontsen nahi gogoratzen. Sticky Fingers. Sticky Fingers, bai. Zala, brageta bat, zabaltzen zana, bueno, gainera, zabalduan, enzi brageta pegauta zetorren viniloan, eta zabalduan zenun. Baina, Espainia mailan, bueno, esan saldu vinilo hori, bueno, Frankoren garaian edo, bai, ez dakite Franko garaian agero, baina ondioka ez zuten utzi. Hemen olako estetika bat saltzen, eta beste porta bat ipini zuten, horren aldez. Esana bote bat moduan atzaparrekin olan odolakin. Baina, Warholena niretako interesgarrigoa zan. Betikoa. Ari gara, egiten errepaso latza, historiak, azken amarkarek eman duten joera estetiko oiei, eta badituz oraindik baten bat gehiago aipatzeko, Maria. Bai, bueno, eske azten baina egitatzen pila bat, baina, bueno, holan, Banskik bebain Blurren portada bat intzan nahi dela esasko. Gero, Espainia mailan holan, bebai oso famatuak izan zian, 80. hamarkadan Los Planetasen portadak, estetika holan pop batekin zelan da, bueno, antxen ez jatarreturriko. Javier Aranburuk egiten zituan, eta bueno, niretako bai dira, nahiko ikonikoak, bueno, Espainiar musika mailan garrantzi handikoak. Más de 3/4 de hora he merecido la pena. Estatu mailan beste batzuk ere bazen ekartzen. Bai, a ber, ekarri ditut pila bat, Gero esango ez dazue zuen portada zentzu diazen. Nik ekarriko ditut beste hainbat, bueno, gaur eguneko bai, holan oindala gutxikuak. Adibidez Calavera talekoa, Exposición, Mercedes Bellido ilustratzaileak egindako marrazki batekin, hori pila gozatu jatan portada entzi, diska ez dut entzun.
Olakua pasatzen dira, baina atera zanian dizka, deitu zestan begira, portadan gaitxik. Ni oso margo salea naiz, eta, bueno, margo lan bada, holan, surrealismoarekin pixat zerikusia dakana, eta, bueno, asko gustau jatan. Eta, bueno, pendiente dakat dizka entzutia. Antzekoa bai, Tulsaren La Calma Altxitxa diskaren portada, Joan de la Ricak ilustratutakoa, holan rosa kolorekoa, bai, asko gustatzen jatana, gainera nire mutia justo garai hortan Tulsakin jotzen zeban, ezagutu baino lehen atera zuten dizka orduan. Ez da horregaitxi, baina... Ezagutu baino lehen gustoko zenuen portada hau. Bai. Eta oraindik gustoko duzu? Ondikan gustoko. Bai. Bai, de mis favoritas, guztiz, bai, gogokonetarikoa. Eta, holan, txikitatikan, bai, banekan portadat, txikitan, jolasten ebanean viniloekin asko gurtzen jatana, San King Crimson in the Court of the Crimson King, diskaren portada. Eta hau txikitan gustatzen zitzaizun? Bai, da pixka traumatikoa, baina pila hortzen jatan diskade honen portada. Bai, bildurra ematen du, Barry Godber. Pertsona bat, buia egiten. Bai, hori da. Da pertsona bat, bai, txilixo egiten edo hau zabalik, agin guztiekin biztan, eta ez dakit, segaitxik baina pia gustatzen gatan portada hori. Gainera, atzo irakurri neban, portada horrek, intzebala ilustratzaile batek, baina momentuan ez ilustratzailea, ez pintorea, berazan programadore informatikoa, eta igual izan zen bere portada bakarra. Ez dakit laguna, taldearen laguna edo lan, eta horregaitxik utzi zioten portada egiten, baina kuriosoa, niri txikitan hori gustatzea. Bastante kuriosoa, bai. Bueno, aurrera zezakien gerora gertatu zenetik zerbait. Bueno, eta ber, zuen diska gogokoenak zeintzudiaz. Portada gogokoenak. Oiana hasiko da. Zebak ez gertatzen zigun, Oianak aukeratu du bat. Eta Goiurita biok. Nik aukeratu ditut. Bai. Nik enuke esango, asko edo harreta handiegia jarri diedanik, orain arte usteet portadei, konturatu naiz horrekin. Eta etorri zait burura hola galdetu didazuen lehenengo momentuan, gaur justu egon naiz Pelaixekin, Unai Pelaiokin, eta berak badauka oso portada polita, bere gaina justu vinilo bat zan, eta nik uste horrek ere ez dakituko xotasuna edo mandi dela. Eta zan portada bat bi disko dira uste dut. A, B eta D edo lakon bat, ez dakituko ondo. Eta da ilustrazio moduko bat, eta behiratuen nork egin dute Nagore Legarreta giazuek ezagutuko dituzue, eta Iñaki Rifaterrak. Justen ari gara, zen bitartez, hori da ez, oiena? Bai. Zuk zer pentsatu eta guk hori erakutsi. Bai, hori da. Eta gero beste bat badukate ere, oso antzekoa dana, kolore hauekin, baina gehiago ikusten dena aurpegi bat. Aurpegi baten silueta hola itzalakin bezala, DE diskoaren azala bilatu nahi baduzu. Eta ez dakit gustatu zait, disko horren azala, sugerentea iruditu zait, koloren erabilera, gero itzalaren, ez zuten, itzala ere bai, eta bai politia iruditu zait. Eta gero lari zinetela hitzeiten, bat horrez eskit burura adibidez Betusta Morlaren portadetako batzuk Ane Pikazak egindako ilustrazioakin, edo Love of Lesbianen Poeta Jaliren diskoko portada, hola marrazkietara jotzen detela kontuatu naiz. Bai. Ja, ni be bai, Bai. Ez dakiz eba, baina be bai. Eta Bueno. Hoixe. Bai, beste zerbait dagoela horrez, marrazkian, baina bai, nahi bestelakoak ere usa ez ezkide. Bai. Oie dira etorri zaizkidan, gero mila, azteman ez pentsatzen agian gero eta gehiago etorriko zaizkit, eta esango nuke beste hau ez, edo baino, oiek izan dira lehenengoak. Ba, nik lehenengo goza, vinilo traste txarxamar horren gainean nituenen artean begira, eta konturatu naiz oso erakarkarak egiten zaizkidala garai batean, ez dakit, Jean-Michel Jarre 70, 80ko hamarkadetako izango da, bere Oxygen diskoa, oso indartxo iruditu zait, eta konturatu naiz Tubular Bells bera, pentsatzen buelta eman dituen, baina
bazela erakargarria ez, eta hemen ere ekarri dut, erakusteko, Oxygen disko hori, horre garezur erdiarekin eta espazio sentsaziorekin, eta bueno, esango nuke Michel Jarren diskorik arrakastatxoenetakoa izan zela, baina horrekin batera han banuen beste bat askoz garaikideagoa, askoz modernoagoa, eta da, saiontan behin baino gehiagotan aipatu dudan artista baten, eta esango nuke disko baten azala. Eta oso bestelako estiloa du, Las Palabras Vividas, Kike González. Eta horre bada, ez dakit, zaldiko maldiko zahar bat, furgoneta, ez dakit, Volkswagen zahar bat, futrak moduan edo, eta grano pillo bat, ereno sonidoan ari zen Eta zuaitz hori hor. bai, Maria, baino kasu hontan irudiak berak ikargarrizko zarata du. Sepiaruntz edo, ez da sepia ere ez, horiskaruntz, kolore falta sepia da, ez? Bai, desaturatu xamarra, eta jo, iruditzeit ikaragarri erakargarria. Baina, koloretan ongo balitz, galduko zuken pilo bat. Bai, nire ustez bai. galduko zuken eta gure zirkoaren argazki bat. Bai, hori bai. Laizer izango dira gure zirkotarrak ere, baina esan dugun bezala, 3 ekarri dut, ezin gehiago aukeratu, eta uste dut, 3tik batera egin barko banu, gehien flipatu nahuena izan dela Pink Floyden The Division Bell diskoko bi aurpegi kontrajarrien portada hau. Are gehiago, esan nuke Pink Floyden portada pilo bat direla oso mitikoak. Oso erakargarriak, oso mitikoak, eta batez ere, eta lehen aipatzen nuenarekin, baduela diskoaren unidadearekin, Pink Floyden Animals diskoa adibidez ere industria gune hortan duen azalare asko gustatzen zait, The Wall supermitikoa izan zen, ez? Baina hori Pink Floydek bazuen joera irudiaren bitartez, eta hor taldekidek ikarrarezko indarra egiten zuten, transmititzeko disko horrek, transmitituko zuena eta diskoak unidade bat, ez? Osotasun bat izateko. Horregatik leheno singelen eta diskoen dantzortan genbiltzala esaten hon, batzutan hori galdu ote den, bueno, viniloak behartze zaitu hortara, eta Pink Floydek behartze zaitu neurri batean hortara, disko batek hasieratik bukarara koherentzia bat duelako. Eta beretzak hori, bat aukeratu beharko banu The Division Bell hau. Ezagutzen portada hau, Bai, dago, lortu dudan irudia da portada paisaian bertan txertatuta. Egiazko. Politia ez. Oizala portada. Ez, portada da erdiko karratutxoa. Baina izan zitekeen. Eta kontua da, egiazko egoera batean edo giro batean oinartuta dagoela eta hor txertatuta. Kaso besteare aurkin ezaken, baina. Bara, baiek diran ere 3 aukerak. Ba, dira. Bat eskatu digu Mariak eta guk 3 ekarri. Bueno, ondo. Nik 2 ekarri. Bueno, oito, neurrin. Bai, hoi da. Eta artista berarenak. Baina oso azal desberdinak. Lehenengoa da, jarriko dizuet baita, zoek ikusteko hemen streaming bitartez, Kanye West eta Jay-Ziren Watch the Throne diska, eta diskonen azala intzun Ricardo Tixik, izan zala Givenchiko zuzendaria, Weinburg berriko zuzendaria, eta da, urrezkoa eta ez dakit badauka volumenak eta dauzka, eta ematen du urrezko kutxa badala, eta hor zetorren viniloa, eta da oso pompoxoa, eta ez dakit, oso landuta dago, eta da, urrezkoa. Bai, luxu giroa transmititzen du, eta kargatu xamarra da, erliebea bera, ez da minimalista den diseinu. Oida, eta disko hau da, 2011koa okerrezan nago, eta gero, gure Kanye West nola pixkat bipolarra dan, 2013an ateazun Jesus diskoa, eta diskorren portada, jarriko izuet, diskorrek ez dauka portadaik, ez dauka azalik. Da, diskoa, plastikozko kutxan sartuta, transparentea da, eta dauka zinta gorri bat. Eta diskoan bertan jartzen du, Kanye West, Jesus, ez dakitze urte, eta informazio guztia dago CD-an, baina ez dago azalik. Eta diskonek etzun euki ez singelik, etzun euki, ez dakit, etzun iragarri, hemendik bila bat eta disko bateako da, oso publizitate gutxi eukizun, baina bai intzuten azan, jarri diskonen argazkiak Nueva Yorketik, eta gainean pegatina bat, eta jartzezun, Nueva Yorkeko grafiteroak nahi dezutena, jarri nahi dezuten azala disko honi. Ah, que guai. Eta politia, hola ikusita baita nahi politia iritzen zait, oza da, gardena eta zinta gorri bat.
Bai, egia da, badagoela helburu estetiko bat Jesus honen... Eta hau intzun Virgil Abloh dala Louis Vuittoneko zuzendaria. Bai, Louis Vuittonekin jarraitzen, berak bebai inzan portadat Murakamirekin, gaur separatzen jata, Murakamirekin, eta, bueno, niri ez jata asko gustatzen. Aurrekoan bai Murakamiren lana egon ginen komentatzen, eta Murakamik bebai egin ditu kolaborazioak Louis Vuittonerekin, horregaitzik, bueno, dana lotuta dago. Eta hori, Murakamikin zan portada bat berakin. Ari nintzen pentsatzen, garai batean, CD kopiadorak martxan jarri zianean, zugo juruso gazti izango zinean. Beste harrapatu zion hor puri-purian. Ikaragarrizko borrokak izaten genitun, CD virgen urak berbatim, eta utxutxak ziren haiek nolabait txukuntzeko. Eta bazen jendea oso artista rotulore batekin, CD pirata bat nahiko txukun bihurtzezuna, bueno, gero noski kopiak, gainean pegatzen ziren paperak, gauza, eta gero dator... Kanye West eta egiten dizu olako pegatina gorri bat egin, mierda, hortze egon dana. Hortze egon. Bueno, margotzen zitsugun, nik margotzen ditxun. Bai, margotu hori, jendeak egiten zuen gauza pillo bat. Bai, bueno, ez inan nahi zatarra. Ni txapu ba nintzen, ni jartzen un izena. Nik bai, eta kito. Bai. Joi, astuta gara aiek. Eta ez dago grafiti hauen geroko argazkirik edo nun baite? Egongo da. Kuriosoa izango da. Egongo da, bai. And a girl try and give it up. Chop them both down. Don't judge them, Joe Brown. One last announcement. No sports ball, let's keep it bouncing. Everybody wanna live at the top of the mountain. Took it to the blues to try to sip the fountain. That's when David Buckman kicked the air, but I got it back in and put my dick in the mouth. Jarriko ditut. Zai gaude. Hemen bat. Karo, begira. Artza marrotu zioten baita dara koineren ikonografian oso famatua, eta artza gainetik, edo beste batzuk, adibidez... Bilatzen zuen bitartean, periskopetik Aruntzek esan digu, Jesus sounds like a laser tag soundtrack, the only good track is Bound to. Unpopular opinion. Super unpopular, baina, bueno. Bound to entzungo dugu. Bale, guai da, guai. Aruntz, lasai okitzeko. Bound to-go bideoklipen, Kanye Westen emaztea saltzea dala Kim Kardashian, eta gaur esan dute dibortziatu ingo jala. Dena dago lotuta. Aruntzek horrela eman egintun. Itzegin hemen harreman emozionaletaz. honey. Bueno, bari gara munduari buelta ematen, diskoen azalen diseinatzaileak direla eta ez direla, baina dagoeneko aurkeztu dugu eta gaur Maria guk gertutik, hurbiletik ere, bueno, euskal diseinatzailei, euskal artistei esparruan hitzetan leku egiten diogu eta zuri eskerrek hartzen ditugu gurera eta ezagutarazten dizkiguzu asko. Onartu hori zugu Asier Bellos ezagutzen genuela. Hombre, errikua. Bai, gertuko dugu, baina tira, bere fazetak deskubritzeko ere oso preste zure eskutan jartzen gara, edo nola ere. Bai, bueno, gaur dakago hori Asier Belloso, diseinatzailea eta ilustratzailea gurekin, eta bueno, berakin zeban Reykjavik taldeko portada, Donostiako talde bada Reykjavik, sortzen duena musika elektronikoa, ez? Eta, bueno, gainera, bueno, berak bai gure letendan egin zeban erakusketa bat, egin dela pare bat urte, eta pixkat lotuta daude irudia, ez? Gure dendan egin zenun erakusketaren ilustrazioarekin, ez? Bai, oin dela urte bat, pare bat urte, eukinun, ni diseinatzen. Ez da nire ofizioa, ez daukaz zortea edo desgrazia, lehen osan deun bezala, musika zalak bakarrik diseinatzeko. Azkenen ni nabil gehien bat marka entzal lanean, eta niretzako ilustrazioa da, como, ez da bia eskape bat bezala, baina bai aptitudek beste era batera enfokatzeko aukera. Eta oain dela pare bat urte eukinun ilustrazio mailan paroi bat, pertsonagaz, iritsi ditzan puntu bateaz nahi zer gehioin, eta pare bat urtera, sinitzen berriz, registro aldaketa bat eukinun, denbora pasazan, eta bueno,
hortatik atazan zuen dendako erakusketa, Bai. eta hartazazkit, aukera pilo bat, adibidez, Reykjavik 606 taldearentzako musikare, portadaren diseinua egiteko, bai. Bai, gainera, da ilustrazioa, baina da paper cut edo, horrelako estiloko... Bai, a ber... Claro, supongo que portada igual grafikoa dela guztiz, ez? Bai, disko, portada hau, nahi batzu ditzite dut nola sortu zen, nola... Bai, pizka zelan sortu zen. Reykjavik 606 da duo bat, donostiarra, iten dutela, daukaten txuleta, eski genero oso zaila da And Just No More izeneko genero bat, ezta? Eta behaien esaten duten bezala, egiten dute, mugimendu honek egiten du jazz hartu eta dekonstruitu, ezta? Entzuten ari dantzulea bide bat, ez? Reykjavik 606, jakin dezazuen, hortik doala. Orduan, proiektu hau enfokatzeko dekonstrukzio hau egin nahi genuen ilustrazio moduan, ez da? Eta nik diska hau diseinatu nuen Bartzelonako diseinatzaile batzuekin kolaborazio bezala. Hauek dira Give Me Wings Studio, dedikatzen dirala gehien bat motion graphics eta musika elektronikoan atzean dauen visualak egitera. Ordu nahi genuen, portada diseinatzen ari ginen bitartean, nahi genuen pixkat nola aprobetxatu ilustrazio hau ere atzeko visualak egiteko, ezta? Gero merchandising-a, daudenen direkton visualak uratzeko. Eta dekonstrukzio hau ingenuen, forma geometriko pilo bat ingenitun, pixkat alrebez, da papercut digital bat dezela da, baina hasita dekonstruitu barren, dekonstruizetikan pilo bat sortu, eta gero formak ingenitun, ezta? Honek ematezun aukera, gero musikakin batera, formatu egiten ziren, eta deformatu, eta, efektu desberdinak egiteko. Eta honen bidez, ingeritun 5 ilustrazio, 6 portadarekin, eta gero abesti bakoitzeko zegoen ilustrazio bat. Ilustrazio hau, zan lamina bat viniloaren barruan, 5 lamina gehi portada, eta gero esan deguna bezala, fondoan, visualak botatzeko eta efektuak egiteko. Abesti bakoitzan lamina bat? Bai. Bale. Zan edizio limitatu bat viniloan, uste egun atera zirala, atzen abesti bakoitzak zeukala lamina bat, gero zuretzen jarrien markatuta, edo erabili nahi iztunak. Interesgarria bai hori, jakitea dana dela bat, ez? Ideia, kontzeptua dela, ez da bakarri portada, baizik eta, irudia edo direktuetako irudia, hori dana bai, igual ontzen gehiago zaintzen dana, lehen baino. Igual lehen ez jakon ematen hainbeste garrantzi guzti honi. Orain, lehen osin dezuen bezala, ez da, Spotifyen atatzen dira orain vertikalen egitako bideoak. Orain, niretzako artista txikientzat, erresa da, ateatzen, digitalki da askoz merkegoaz, ez dut produzitu behar imprimazio bat, edo zerbait. Ematen dizu aukera, gauza txikiak egiteko, singelak ateratzeko, eta gero aprobetxatu egin dizuen diseinu hori mugitzeko, eta azkenean nahiko aksesiblea da gauza guztia bai mugimendu emateko, eta esan dezuen bezala, ez da, kontenido hau generatzeko, eta mantentzeko, ez da, denboa guztien. Bai, pizkak bizirik mantentzeko, ez? Espiritu guzti hori. Bai, eta ontaz aparte, inditzuzu olako musikan edo beste... Bai, adibidez, ni honitzen Bartzelonan estudio nahiko handi batean lanean, mutxo izan ez duela, eta horrekin genituen Paco Luciarentzat diska bat edo pare bat, Javier Limorentzat, gero Promesas de Tierra beste flamenko diska bat, bai. Eta gero hemen Tolosalden akordeolari batentzat, eske oso gazkiarreko nahitzen, ez baten izena, Jon Furundaren izan dezake. Aitor Furundaren. Pare bat diska ere diseinatu ditut. Bai. Aitorra zerretuko zaizu, da, ura goierritarra, oso goierritarra. Egin nuen, Bai, asko da bil Tolosalde ingurua, baina, Bai. Oi, guztiak ez nekizkien, bai, azkenean... Beste agenti baten lanen zaudenen ez dut zuzure izena. Ja, hori da. Kolaboratzen dut, azkenean zuzaudeatzean, eta diskorieratzen da agentzian izenean, baina agian zuk eta beste lankiri batek egin. Eta mucho oso da undia. Bai, daude Barcelona, Londresen, San Franciscon, Parisen uste ere. Bai. Ez da nolako tokia.
Horrasier badaudez, aipatu zu Javier Limon, Paco de Lucía, denak ere flamenkotik gertu xamarari denak, Javier Limon ekoizle bezala eraritzen da ez, flamenko artista askoekin da bere estudioan ikuste. Mucho Javier Limonekin asko egiten zen lan, horregatik ibe daukagu flamenko pixka bat gehiago. Beraz, flamenko giroan bai, jazzaren dekonstrukzio elektronikoan ere bai, estilo musikalak ez zaitu gehiagin mugatzen lan egiterako orduan. Eske musikariekin lan egitea da zortea eta desgrazia eraberean. Zindagizut. Izan daiteke kriston proiektua oso errexea eramateko edo amets gaizto bat, ze azkenean, zuk marka batekin lanean ari zaudenean, dauzkazu objektibo batzuk, dauzkazu necesidade batzuk, briefing badaukazu, merkatuak ere influentzia dauka, azkenean zure diseinua funtzionala da, ezta? Besterak dauzka behar batzuk, zukin behar dituzu identifikatu eta soluzio bat eman. Baina musikan behar hori balin badago oso abstraktua da. Azkenean musikarik baita kreatibok dira, ezta? Orduan sortu behar duzu bere etxera edo bere burura. Eta agian deitzen dizu zure lana asko gustatzen zait, baino nik pentsatuet, eta igual nire registron ez da hori egitea, ezta? Orduan, honi buruz, esan dugun bezala, bilatu barazu kontzeptu bat, eta gero zure registrora edo amoldatu. Baina kontzeptunek sintonia bali badauka artistarekin, asko zerrexagoa da ateratzen eta zerbait zentzuarekin egiten, ezta? Azkenean musika oso subjetiboa da. Bai, ala eta guztiz bebain ikustu dut artista bat joten danean zure gana edo agentziaren gana, ja gutxi gora bera badakila zer eitzen duten, besti? Osa, agentziak edo artistak. Beharko luke. Hori gertatuko da, ez? Gustatu zaite egin duzun hau, eta hori nahi dut niretzat zerbait egitea, baina erregistroa oso bestelako izatea. Eta jendeaz kontzientizatea. Askotan, ilustradore mundun sartzetzeanen, ilustradorea zea, eta iazu, ezakit, bizikleta bat. Bizikleta bat da, dagoen gauza zaiena baratzeko. Zuzea, ilustratzaia, baina abstraktuagoa edo kontzeptualagoa, eta ilustratzaia naiz, baino izan ere registroa. Jende askok igual ez du ikusten. Ez da hain erresa ikusten. Azkenen, balin daukazu estilo bat, eta rodaje pixka bat, eta posizionatzen balin bazara registro batean, erresagoa da zuri lanak erregistroari buruz etortzea, ez da? Baina, horretarako insistintzia eduki behar da, kontenidoa generatu behar da, eta bizirik mantendu, eta tabarra asko eman, hor aspertu da, ez da. Bai. Eta holan, zuretako holan diska bat, gogokoena edo buruan dakasun bat, holan inspirazio moduan erabiltzen dazuna? Dauzkat, zeuten hitz egiten diskai buruz, eta ez pentsatzen, ez da. Netzako diska bat, dana oso interesgarria da, beken diska bat, The Information, 2006koa, da haintzun Londreseko estudio batek, Big Active, egitura musika, diska azala asko, eta diska hau da, diska txuri bat, eta barruan ekartzen ditu 250 pegatina, 20 artista ezberdinenak, eta zuk egiten dizu, diskoa osten dizu, eta ematen dizu diska berak ematen dizu portada diseinatzeko aukera, ezta? Pegatina hauekin, eta bakoitzak egiten du bere nahi duen portada. Irutzen zait oso interesgarri hau, baita pixkat lehenago hitz egiten genuen, ezta? Azkenan denak musika digitalki entzuten dugu ja, eta diska eta viniloak erostera bihurtu da oso de nicho, ezta? Detzen dugu bezala. Ematen diozu jendeari beste reklamo bat, edo beste aukera bat disko hori erosteko, eta zerbait gehiago, luxuzko zerbait bezala, edo kolekziozko zerbait bezala, objektu bat, edo esperientzia bat ematen diozu. Eta hori oso garrantzitsua irutu zait gaur egun, diska bat ateratzen duzunan. Horregatik Reykjaviken ere egin genituen 5 lamina barrurako, ezta? Fiskat zerbait gehiago egoteko, eta ez gatzeko azkenen diska erosi eta digitalekin entzun. Eta gero, hitzeiten bakarrik ilustrazio bezala, nahi pilo bat gustatzen zaizkit, Matty Clarkwain zan artista bat, como surrealista bezala, oso Afrikako inspirazioko kuadro batzuk egiten zituna, ez dauka zerikusik nik egitenakin, baina igual horregatik handa. Eta dauzka disko pare bat, espezialki Santanarera, Abraxas, irutu zaitara obra arte bat. Clarkwainen diska goitza obra arte bat. Eta gero adibidez dauka beste bat Miles Davisentzat, Bitches Brew horako zerbait. Diala hola oso
kauza surrealistak, erdi afrikanok, detaile pilo batekin utzi zaitala pasada bat. Eta gero Raimon Petibonen Sonic Youth and Go diskoa da como el fetiche, da klasiko bat, oso estetika komiki duna, eta baita asko ustetzen zait. Pilo baten, Bai, maldin bagara pentsatzen, pila bat dauz. Da, interminable. Osa, da gai bat, egon algarela hemen berbaitzen lau, ordu. Baina, bueno, niri oso politxa iruditu jata pegatinera. Ze gainera bai, zuk entzuten dozun musika, ez da berdina zurentzako edo beste batentzako. Orduan eman aldi oso zure interpretazioa portadari bebai, ez? Bakoitzak sentitzen dagoena entzuterako handizka. Da, esaten genuna bezala disko pirata hauenak eta gero gainen rotura gaiokin, baina pixkat elaboratu goaz. Tika batzuk ondo dindaz, zuk komposatzeko zede txurian gainean, eta bueno, oso interesgarri zuten. Twitchetik jarraitzen gaituzten entzule ikusleetako batek, Marko Auteurre Twitcheroak galdetu digu, ematen alda ilustratzailean Instagrama otoi, aurkitu dugu, Asier Belloso zuzenean garbi ez daukala. Honetan itxin nun, eskanso bat behar nun. Eberrez erikita dagoela ikusi du. Gaur! Estreno. Ba, hortxe du Marko Auterre jaso du dagoeneko, eta inorke saltxatu nahi balin badu, ba, hortxe dauka Instagramen Asier Belloso, kotillatzeko aukera. Oso politxa portada, por cierto. Ba, da portada azkenen. Oso politxa. Dekonstrukzio ez da, eta mundu digitala hau, bete genuen oso kolore, oso urdin klein bezalako hau, dala oso elektrikoa, musika elektroniko, background elektroniko ni, urbiltasun gehiago egiten ez da, eta dela kolore dia oso azidoko, ilunak edo kontraste askorekin bat bestearekin. Eta gero esan duzu proiekzioetan eta atzean ere agertzen direla irudi hauek. Bai, dihoazten montatzen, desmontatzen, da como hasieran, nahi genula bideoklip sakonago bat landu, dantzariekin, baina azkenean musikarekin gertatzen dena ere da, presupuesto mailan, txikia zarenean, gian ematen daukaztu aukera asko publikatzeko digitalki, baina kironi bali mazu zerbait elaboratugoa edo pakaina detaile o paper hobegoarekin, zailagoa da, ezta? Igual artista handigoak aukera gehiago daukate txikiko baina. Bakizu ze pentsatuten azala hau ikusietenen? Mariak belarritakok inditzakela azaleko zatioekin, zer daude? Urdin hori adibidez, ez? Eta txuri horrekin. Gorri. Beran ilustrazio guztiak, gure elden da neukizitxuguna antzerakoa dira, eta oso politxak, afrikar kulturarekin pixkat. Pixkat denetik handaz. Lotuta, ilustrazio minimalistak, forma horiek diela como zakit oso simple, baina igual jeroglifiko ez dela, zakit. Primarioak, pixkat, kolorea bebai. Bai, osotasunean komplejidade hartzen duten pieza soilagoak edo, ez? Ba, hortxe, Reykjavik 606-ren azal hori aztertzen ari garela, eta bere diseinatzailea Asier Belloso entrevistatzen ari garela. Agurten egin beharko dugu tarte hau, arratsaldeko 5 eta 2 minutu, bigarren kafearen 125. saioa gaurkoa, urtarriaren 7koa, behingoz 2021 abiatu da, eta pozik gaude, eta 2021 abiatzarekin batera, bere Instagrama zabaldu du Asier Belloso, ez da gaizki. Zai onden denak. Biatzeagatik, lehenengo aldea irratin, bi esker. Bazari azkena izan, ingo diogu bigarren kafe hartzeko aitzaki. Gainera gertu dabil, eta Kike Amonarezek bezala espalin badu bidea alferrik egiten, Donostiara joan eta etorria, harrapatuko dugu errez. Asier Belloso mila esker, gure horbiltzagatik, eta Maria Romero Laspior, bi aste barru berri izango gara zurekin. Lazer bat, zora garri bilia. Bai, urrengo asteko gaia prestatzen. Reykjavik 606-ren Just Do It kantuarekin agurtuko dugu tarte hau, eta segituan zirko giroan murgilduko gara. Gurekin izango ditugulako bi zirzense euskaldun ahondienetakoak.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Laurogeita 2005 bitartean, hegoaldean, sintonia hau erabiltzen zuen loteriak, eta badakizue horra gertzezela burusoil bat. Gaur potoloani eta burusoila ere gurekin daukagu. Josein Etxeberria egunon. Bai, dudari gabe. Dena aldatzen ari da. 30 urte badia, ja. Horregatik. 30 urtean gauzak asko aldatzen dira. Eta nik onartzen dut azken urteetan agian inoiz baino gehiago aldatu diala. Eta, ez dakit, gu esate baterako ni irratira iritsi nitzanean, ni batez ere iritsi nitzan irratira musika zale nitzelako. Ez bereziki irrati zale nitzelako. Nik nire belaunaldia bezala telebista gehiago konsumitu izan dut irratia baino, irrati kontuak eta agian gure aurreko belaunaldien gauzak ziren, baina irratia ere entzuten nuen, eta batez ere musika programa batzuk eta entzuten dituen, ezta? Gero jakin nuenean aukera hori zegoela, eta aurkeztu nintzen, aproba batzuk izan ziren, hartu ninuten, eta hor medio zoragarri bat deskubritu nuen, eta medio horrek niri bizitza eman dit, eta bizikera bat eman dit, eta lagun arte bat eman dit, eta azken batean neure bizitzaren erdia baino gehiago egin dut irratiaren bueltan. Hori gainera gauza askotan ikusten dugu, ezta? Bizigara egoera batean, eta lehengo batean hori aitu nintzen hitz egiten justola denda batean lan egiten duen lagun batekin, eta bizigara egoera batean, gu, ez dakit, garai batean irrati programa baldin bazegoen arren zain egoten ginean, eta joan baldin bazen, joan zen, eta listo, ez dago besterik. Aldiz gaur egun, inor ez dago inoren zai. Nik nahi dut, eta oraintxe bertan nahi dut, eta nik nahi dudana nahi dut gainera, ezta? Irratian hasi nintzen urtean, 80an, 89an ja aprobatzukin etola, garai hartan egin zian, bilduman lan batzuk, musika klasikoaren inguruan, esan, musika klasikoarekin ez dago, eta parteko loturarik orain di, baina beti esaten diete, hori denborarekin etorriko zaizut, hasi nadit, ez da? Kezka hori jaba neukan. Eta egin nuen orduan kolekzio hori, eta kolekzio horren barruan etorri zen jendelen water music izeneko obra, musika akuatika, ur musika esango dugun, ez da? Eta, garai hartan tokatu zitzaidan amarekin gure gela bat, etxeko gela bat enpapelatzea, kezura dirudi, baina enpapelatzea, eta nik bizitzan... Eta nik bizitzan honetan egiten duan guztia, nola musikarekin egiten duan, orduan ere musikarekin, eta aprobetxatu nuen jendelen water music hori jartzeko. Gero, ze kritikak egiten zizkiguten gu baino zaharrakoek, batetik, hemengo musika entzumar genuela esateko, Benito Lertxundi, eta Laboa, olakoak entzumar genituela, eta guri ez, guri olako zarata gustatzen zitzaigun, ezta? Eta era berean, rockeroek esaten ziguten, hau mierda bat zela, bi akorde bakarri ziala, gaizki jotakoak, gaizki kantatutakoak, etxola inungo baliorik. Eta horren aurrean defenditzen erikasi genuen, egun hartan guri gombila bat piztu zitzaigun oso importante iket. Ze orduan bizitzako printzipio pilo bat ikasi genituen. Sinpletasunaren balorea, gauzak irekitzearen balorea, gauza ezberdinak. Hor dago historia guztia iket. Naiz irratia. Saio berri baten ingurukoak pozi gaude beraz. Saio berri bat iragartzeak beti eragiten digulako poza. Gelditu makinak. Hala du izena Naiz irratian urtarrietik aurrera eskiniko dizuegun saio berria. Krisi sozioekologikoa edo krisi ekosoziala nahi duzuen bezala deitu, baina adi larria baita egoera. Eta behar bada zuetako asko galdetuko diezue zuen buruei. Zer da krisi ekosoziala? Horixe azalduko digu astero Eli Pagolak. Berak irrati plaza berri honetara gonbidatuko dituen hainbat aditu eta herritarren bidez. Ez dakit itzali behar dituguna kotedian edo gu geoniotegean piztu behar ginakenak eta aktibatu beharko ginakenak. Makina horiek, asko dialako eta ez dialako makinak bakarrik, igual mekanismoak ere badialako. Baina bai, izan daiteke metaforikoki, larrialdi egoera batean esaten den oihu bat eta egin beharreko ekintza bat. Baina bai, nik uste itzali baino gehiago gero ni piztu behar diala. Aditu esaten dute guk beste nitzak hartu ditugu gure hautan, baina aldaketa klimatikoak klima bera aldatzea bakarrik da, eta gaur egun gertatzen nahi dena, eta azkeneko urte luzetan, hamarkadetan gertatzen ari dena ez da klima aldatzea bakarrik, baizik eta inguruko ekosistemak eta inguru giroa oroar ari da aldatzen, eta izaten ari da eraldatua, ez? Nabarmena da, gero eta arrakala handiagoa daukagula bai mundu mailan eta baita lokalean ere sozialki, eta bi krisi hauek eskutik eman da dijoazela aldarrikatzen da edo arrazoitzen da,
eta horregatik heldu nahi izan diegu ez krisi klimatikoari bakarrik, baizik eta begirada pixka bat atzeragotik hartu, zabaldu, eta panorama bere osotasunean ulertzen saiatu, eta krisi ekosozialari heltzea erabaki dugu. Gelditu makinak. Laster, naiz irratian. Eta hortiari hasiera emateko itxura giroa duen ostegun hontan, osteguna izaki guk artesteniko jendari ere, heldu behar diogu noski, zirko giroan sartu aurretik, Oiana Maritorenaren eskutik, trabatu nahiz pixkator. Astelena, ixe. Badu gaurkoak ostegunetik, astelenetik, igandetik. Baina, bueno, bihar ostirala, ja, tip-tap. Bihar ostirala eta planak. Planak asteburuari heldu, eta orduan ja, atorren astelenean benetazko astele bat izateko. Oida, bai. Begira, agenda egiterako garaian konturatu naiz, ez dakit sentsazio bat izan den, baina urtarrilerako eskaintza pixka txikitu dala. Bai, ez dakit agian oraindik badakit otsailetik aurrera estreno berriak eta barretorriko direla, eta agian urtarria horregatik ere bat pixka tristeago dago, baina hala ere, edo ajea. Badaude, ajea, hori ere izan daiteke, ez? Batzuk badute, ez da hemen ere. Bai, ikusi dugu, bai, konturatu gara. Bueno, baina proposamentxo batzuk badaude, batez ere ostiraletik, biharretik aurrera. Bihar adibidez, hemen aipatu dugun gauekoak lana, ikusteko aukera egongo da Azpeitin, Soreasu antzokian, atxaldeko 7:00, eta lana hau esan izan dugun bezala, Kukai dantza konpainiarena da, eta bertan Jon Maia dantzari bezala ikusiko dugu. Hori ostiralerako plan proposamena. Eta larun baterako, hemen Tolosan Leidorren bertan, 2 emanaldi emango dituzte goazen 7.0koek. Bueno. Aipatu behar da hori ere ez da, eguerdiko 12 izango da lehenengoa, eta txaleko 4 bigarra. Baina ez dago dagoeneko sarrerarik. Agortuta daude. Bai. Uste dut joaten diren leku guztietan, agortu daudela. Beti agortzen dituzte. Eta azkar xamar, eta aforoak murriztuak diren garai hauetan, are gehiago, ez? Bai, nik uste dut, zehozer fitxatzen badugu eta gogoa baldin badaukago ikusteko, bada ezpada, erosi egin behar direla sarrerak, ze gero data iristen denerako eta agortuta, bai, azken aldean agortuta, hori ere seinale ona da, bada hori ez, jendearen gogo hori edo hortxe dago. Eta horrez gain erlauntza, antzezlana ikusteko aukera ere egongo da larun batean, Hondarribiko itxasetxe auditoriumean, arratsaldeko 7:00. Oraindik ere biran jarraitzen dute, ikuskizun mordoa egin dituzten, ikuste dut, herri eta hiri gehienetan eonak izango direla dagoeneko, baina oraindik ikusi ez duenak, hortxe ere badauka aukera. Hondarribin esan bezala, larun batean. Eta iganderako proposamentxo batzuk. Tor Magoaren emanaldia egongo da Berangoko antzokian, arratsaldeko 6:00. Berangon asko programatzen da, eta asko ere aurrei zuzenduriko antzerkia eta oso antzoki goxua da olako lanak eta ikusteko. Beraz hor, iganderako proposamena. Eta estreinaldi bat. Konpromisoa izeneko lana estreinatuko du Txalo produkzioakek, zuzendaria Begoña Bilbao izan da, eta aktore lanetan Joseba Paulaza, Ramon Agirre eta Zuhaitz Gurrutxaga egongo dira. Musikaritz leteke egin du, eszenografia Asier Sancho Zenosiainek, eta jantzien diseinuan Cristina Martínez Ibilida eta argiztapenean berriz Julen Zabaia. Esan genuen hemen dana esan behar dugula, ez da? Dena. Estrenorako. Eta gaia zein da, gai honetan, antzezlan honetan, protagonistak 3 dira, eta elkartuko dira aspaldiko 2 lagun, bat aktorea izandakoa edo aktorea dena eta bestea egilea, idazlea, baina ez batak ez besteak ez du arrakasta handiegirik izan bere lanean. Eta iritsi da momentu bat, non batek etxea saldu nahi duen, eta orduan besteari eskatuko dio laguntza, bezeroekin tratuan eta aritzeko, bagian erosoago egongo delako bestearekin. Eta hor, agertuko da bezeroa. Eta uste dut eztabaidaren bat, edo beraien arteko tirabirak edo ikusiko ditugula, eta orduan bezeroak ze paper jokatzen duen ikusi egin da.
Kurioso izan daiteke. Bai, nik uste komedia divertegarri izango dela. Eta estreinaldi bat. Eta gaur aurre estreinaldia dute Urnietan, baina aurre estreinaldi honetarako segurazki sarrerak eta ez dira gongo eta petit komite egingo dute. Eta oraindik bide luzearen ostean egon batzuk geratzen zaizkio. Gure zirkoari Tolosan, San Esteban auzoan kokatutako leku zoragarri magiko horretan badu magia, kolore. Gainera, inguru hori ezagutzen dugunontzako, bada karabana eta ibilgailuen aparkaleku hotz bat, eta batean oso bestelako giroan kokatu dute gure hurrengo protagonistek segitan izango ditugu gurekin. And they cry to see your face. It's in the water, it's in the story, where you came from. The sons and daughters and all the glory, it's gonna save them. And when they clash and come together, and start rising. Just drink the water, where you came from, where you came from. Your road, it was cold from yonder. Never sold yourself away. It's in the water, it's in the story, where you came from. Your sons and daughters, in all glory, it's gonna save them. And when they crash, they come together, and start rising. Just drink the water, where you came from, where you came from. Norbait urduritu bada, Keep Calm and Bigarren Kafea. Joseba Usabiaga, Tolosa, aktorea. Goenkale telesailean tximista gorpuzteagatik eginda ezagun, baina horrez gain, antzerki naiz zineman ere ikusi ahal izan dugu. Azken aldian gainera telebistan ere lanean aritu da. Inguruan grabatu den El Internado, Las Cumbres telesailean ere parte hartu baitu. Antzerkian, Poxpolo eta Mokolon ikusi ahal izan dugu urtetan, Erreleboan, Ate Joka, Hil eta Bizi, Ni alantzu antzeslanetan, besteak beste. Oroitza penak bakarrizketa ere burutu du. Berari, benetan gertatutako kontuekin, abestu, antzeztu eta akordeoia jotzen duen lanean. Aipatutako lan hauetako zenbait, sariak jasotakoak izan dira. Euskal Antzerki topaketako lehen saria Erreleboak lanagatik. Donostiako Poltsiko antzerkian, Ni alazu lanagatik. Antzerkian sariak hurbil izateaz gain, zineman ere sariak izan dituzte berak parte hartutako lanek. Azken urteetan, Euskal Herrian egindako film sonatuenetako batean parte hartu du. Handia, 10 Goya irabazitako pelikula. Hala ere, ez da bere lehen lana izan zineman. 2015ean, Donostiako zinemalian aurkeztutako Pikadero pelikulan parte hartu baitzuen.
Azken urteetan gainera, Don Martin izan da Euskal Herriko txoko ezberdinetan, ibiltari ibili den gure zirkuan. Iker Galartza, amezkera, euskal aktore, gidoilari eta paiazoa. Ikastolan Gabonetako antzezlanak prestatzen zituztenean, beti irrikitan egoten zen papertxoa izateko. Nera bezenean, paiazo bezala lanean hasi zen, eta telebistan egintzen ezagun. 17 urte zituela, Goenkalen parte hartu zuen figurante gisa. Fokoien azpian noizbait lan egingo zuela amestuz. Eta alaxe izan zen, urtetan arraldeko postaria izan baitzen. Arrezkero, ETB-ko naiz estatu mailako saio ezberdinetan ikusi ahal izan dugu lanean. Baia Semanita, Irrikitaun, Allí Abajo, Kolegas, Kontrako Eztarria, Irutxulo, eta bar. Antzerkian ere buru belarri aritu izan da. Erreleboa, Ate Joka, Hil Arte Bizi, Gauerdian, Ondoko Jobiko tipoa, eta bar. Poxpolo eta Mokolorekin eta ondoren Poxpolo eta konpainia taldearen 20 urtez aritu da Poxpoloren pertsonaia egiten. Han eta hemen bere umore eta alaitasuna zabaltzen. Horrela, 2017an Luxemburgon karpa bat erosi eta gure zirkua sortu zuen. Tolosan, lehen emanaldiak eman, eta hortik aurrera Euskal Herriko txokoak bisitatzen aritu dira. Lehen Euskal zirkoarekin gozatzeko aukera dugularik. Lehen aipatu bezala gure zirkoa Tolosan igandera arte egongo da, eta bertan murgildutako gaurko atsedena aprobetxatuta, tartetxo bat ere eskaini digute. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Joseba Usabiaga eta Iker Galartza. Arratsalde honetan etorri bikote. Atxaldeon, bai, eskerrik asko. Bueno, zorkezuen politxe. Bai, Oianak egiten du orkezuen politxa eta galdera politxak, eta tartean nik bakarra egiten dut, hola, kompromisoagatik, tarte honek kafe hutsa izena du eta hiliren babesarekin egiten dugu, eta galdetu behar dizuet, estadistikarako baldin bada ere, kafezaleak ote zareten. Bai, eta kapsula, hili kapsulak, erregek pila bat ekarri dizkigu. Egie da. Iban Aznar laguna deu eta baki du. Elkarrizketatu saio hontan. Bai, eta ja kafe gutxikin geunden, eta esan du, kapsula behar ditugu, eta bueno, Baltasarrek pila bat ekarri dizkigu. Hili kafea zoragarria da, Baltasarra hundia, eta guk Meltxor Joakin izan genuen duela gutxi hemen ere, zera, opariak usten, guk ere behar genuen, eta kafea. Beraz, estadistikarako beste bi kafezale. Bai, kafezaleak, bai. Kafeako bat apurua. Eta laizter iritsiko da, kafe makina gure entzule irabazlearen etxera. Bai? Egia da, Gabonak amaitorretik zozketatu genuen hili kafe makina bat, eta nigo juri hemen animatzen hasi naiz. Abildua saio-saiok irabazizun. Abildua saio-saiok irabazizun. Bueno, saio-saiori helaraziko diote egun hauetan hiliko lagunek, saioa irisarrik eskuratu zuen, eta aiotzat egiruntz joan da, astigarra gara, kafe makina. Bueno, da gu badaukau, gure zirkuan. Bai. Oso, erraixa, manjablea esaten da. Gure garko gonbidatu bezala etxerako moduko. Bueno, aipatu duzu, kafe makinare bertan baduzuela gure zirkuan. Guk hemen ostegunetan hori arte eszenikoen tartea izaten dugu. Tani galdetu nahiko nizuek ez, batzutan agian arte eszenikoen tatik kanpo ikusi ahal izan da zirkua, baina nik uste dut dena uztartzen duela, zirkuak antzerkia, dantza, musika, akrobazia, dena dauka. Zuek ere sentitu duzu zirkuen mundua agian ez dela horrela konsideratu arte eszeniko bezala, edo ez? Oian gauza desango izut. Galdera luzatzen dezunen, esan favorez zeinek erantzun behar dut. Biok, bestela batea astegeat, ez dio elkarri itzeiten duzten. Hau, galdera hau zeinek erantzuten ez. Josebako Ikerrek, a ber. Erdia batek eta erdia besteak. Vale, az da bila Joseba, gero nik erantziko. Joseba, errepikatu galdera, jaztu zait. Zirkoa arte eszenikoa da, bai? Ez. Bai, eta zuk esan bezala arte eszenikoek ez, esparru eta eremu asko ez, ikutzen ditu, akrobaziak, dantza, antzerkia eta bar, eta gure zirkoak hoiek denak pixkat biltzen ditularik, egia da zirkoa lehen beti ez umei ez eskinitako ikuskizun bat bezala zegoela finkatuta eta hori apurtu nahi izan da, eta suertez, eta batez ere hau zaokoaren gatik, baina pixkanaka ikusten dugu ez,
edade eta famili guztiarentza dela, eta kuadriak, eta gazte kuadria joaten dira, umeak joaten dira, noski, helduak, oso helduak ere, eta kuadrian joaten dira, eta bai, ikusten dugu, gure zirkoak, bai biltzen dituela, zuko hain esan dituzun, esparruta ere guztiak, ez? Antzerkia, akrobaziak, dantza, musika, eta bar. Bai, gaur, bikote batek esan digu, gu ja, aperitibo hartzen egin ala, esan dugu, jendea ze pozik ateratzen da, zuen zirkotik, eta bai, egia esan oso gure oso pozik gaude, keguko, guain ja gure umeak aziziran, eta ja, nola umei gabe ezin jungo ezta, eta, klaro, eta nire, bida, lehengo ostiralean, ustez, 30 ume nitula kontatu, egitan, oiluren launetik, 30 ume nituen kontatu. Egia da, larun bate guardi, igende guardiko, ordutegi hortan, neskamotriko eskor gehio animatzen dala, familiak bere osotasunean, baina gero, ostiral gauetan, larun gauetan, iluntzetan, guain daukagun ordutegi honekin, bada ere, bikoteak, tortze zaizkigu, kuadrilak, baina, hoxe, ationa monak, esan behar deu, lehengo iganden, urrezko esteiak ospatze zituen, bikote bat toratzen dela. Eta, bueno, ze poza gurea, bida, meseta jun beharren, gure zirkura etorri zialako, aniversari hontan, eta bai, alkarri opari inomentzieten, zirkoa jungo geha, ezta? Eta orduan, Joseak esan duna pixka bat, hausten saiatu geha horrekin, lehendik ere guk, batez ere Frantzian ikusi deulako, eta jun izan du geha, zirkota, ondo ordainduta, 30, 40 euro sarrera ordainduta, jendea bere bufanda, txapela, txukun, kolonia pota erdia botata, eta ume bakar bat ez ikusiar. Eta alfombra gorria hundiak ikusi ditugu zirkotan, ez? Eta hemen berriz, Espainian oroar esan daiteke, zirkoak azken urtetan, igual itxura txar eman dula, eta bere, kontrario asko izan ditut, igual arrazoiakin, ez? Neurri baten, eta gehiago zirkoa erabilizan da, erakusketa bezala, egia esan, epigrafetan hortxe da, feria bezala, eta animali erakustoki bezala, eta, horrekin denakin pixkate hausine izan dugu. Nik zautzen da, bikote bat, alaba etxen utzita, gure zirkoa juntana, eta alaba etxen, aitatxo amatxo nozoz, eta gure zirkoa, eta alaba etxen. Eta ni? Ez dut zer Ni gabe, eta bai, aio. Egira. Hori ere gerta daiteke, eta garbi utzi dugu orduan, gure zirkora joan daiteke lomerik gabe. Baino, Galarte osabiaga zuek improvisatu zaleak bazaretela, akaso sortu da aplikazio bat non, pentsa, umeekin, tartetxo batola lasei xamar hartu nahi duen bikote batek, utz dizazkioken zirkora, omerik gabe joatea kostatzen zaion beste bikote bati. Zuk behar dituzu ume batzuk, zirkora pixkatola itxuroso jute, gorainik aurriritzi horrekin ez duzulako hautsi. Aplikazioa sortzen dugu, non bakarrik egon nahi duten bikotek, uzten dizkizuen bere umeak, eta horri etekin ekonomika lortzen digu, kapitalismoa izena du. Bai, baina haber zinek hartu nahi ditu numerik. Bueno, lengoan, zirkora joateko aitzakia behartzen horrek. Bueno, bestela, zirkoan bertan guarderia txiki bat, aurrezkola. Hori ere hobe. Nik onartu behar du, nik joan nintzen, zuek ikustera Orion izan nintzen, eta nik ez dut umerik, egia da. Baita nire, Umeak zituzten bikote batekin jo nintzera, baina nik oso ondo pasan nun, eta ni sentitu nintzen hor, eroso, alai, oso gustora. Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela, askotan aurrik ikuskizun ere ez, deitzen diren asko, edo paiazoak, edo klaun, neri gertatu izan zait, Omaixen abenturak ikin gurasoek esatea, ze gustora egon garen gu ere ez, eta gurasoei iriste hori. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, helduen ganan, ere olakoak, gustora ikustia. Bai, gure hausnarketa kontinua da, gure lanak antolatzen diteunen, eta zuek dakizue, gu bezala, ofiziontan gabiltzanak eta eskaleta bat preparatzen den momentun, kontuatzea, irutzi zeizu, hemen oso infantiletzi jotzen nahi geha, umeak oso pozik egon goituk honekin, baina jazta, guain bestentzakore zerbait indezaun, eta orduan, eta gero urrungo bi abestiak, urrungo bi gauzak edo urrungo bi numeruak, jolein, jendeldua, gustatuko ze, baina gaztentzakore zerbait inbehar dira, eta orduan, da denen gana iritsi nahi hortan, eta, ez dala erresa, txapel batekin buru asko tapatzea, ezin izkoa igual, baina alegin hortan ez dugu etxiko. Eta ikusten da ez,
zirko aurrera eramateko profesional asko zaudete hor. Ez dakit nolakoa izan den profesional horiek lortzeko prozesua, nahi baduzu hasi, Joseba, urteetan ere ezberdinak egon dira, batzuk aldatu egin dira, hemen adibidez Asierkidam izan genuen behin, eta zuekin aritutakoa da. Nola izan da prozesu hori, eta nola egiten du bakoitzak bere lanaren prestaketa edo? Bueno, hemen bai, pixkat, ez, ahozoakoa izan da gure arteko ahokoa, ez? Egia da 2017, bueno, lantalde batekin abiatu zen, eta ja lantalde horrekin ja lan egin izan genuen, iraitz,ekain eta bar, eta gero, pixkanaka, zuk esan bezala, artista batzuk utzi egiten dute, beste proiektu batzuk abiatzeko, eta beste batzuk etorri behar dira, zintzuk, guatzen naiz, Asier rekomendatu zula, nik ez hautzen Gastizen hortz izeneko bar, eta horrei ona da, guk ez genuen ez hautzen, baina Asierrek bai. Nik beste neska bat ezagutzen duen. Eta pixkanaka, artistak pixkat reinkorporatzeko momentun, nik uste gure arteko ez ahozoako izan da, gure rekomendazioak izan ere nik pertsonalat ezautzen baldin baet, eta baldin bakit konfiantzazkoa dela, ez aurkeztu egingo dut, eta gero hartu dela ez, oia Ikerren erabakia da ez. Baino egie da, eta gure zirko hasi ginenetik, hainbat, eta Ikerrek hori gehiago sakondu ez, hainbat kurrikulum ez jasutzen diela, asko eta asko, baina azkeneko momentuko erabakia, enpresa baten bezala ez, nik lagun bat, baldun baket ona dala, kontsideratzeten seietuko naiz beha sartzen. Pixka bat personak ezautu bardia, ez? Azkenen, zirkoa polita da, zesango izuet, irratiare polita da, baina lan asko eskatzen du, ez? Bai zue eta bai gure lan orduak denak ordainduko balizkigute, eta ez dakizen bat eurotan jarriko genuke ordua, segurasko igual aberastuko ginen, ez? Momentu honetan, musikari baten kasuan bezala, aktore edo zen. Haure gauza beha da. Ordu asko da, ni honea etorri ordik gaur gure jai eguna zan. Eta guk kalefaktoretzako gasoilean bilajun behar dugu, bestin behar dugu, dena piztu behar dugu, fokoak bestela, izotza, elurra dela, aizea dela, bestea dela, gauzak mejoratu behar dira, lesio bat dela, aukendu behar da, bestea jarri behar da. Kontinua da. Pazientzia behar da. Eta azkenen perfilak esaten dianak, antzesteko perfil bat behar bada, lan talde baten aritzeko ere perfilak behar dira. Eta pazientzia, ez dakite, rollo hitzatzeit gehiagi gustatzen aipatza, baina ona eduki ez, komprensioa izan, eta nik zer dakit, guk ikusitugu artista galantak, eta bi aurrez aurre eduki, eta honek egiten duen hau ikaragarriak, baina hau ze persona ona, ez, azkenen persona onak behar ditugu inguruan. Dalako elkarbizitza bat, delako elkarrekin bidaiak, karabanak eraman. Gaur nik nire ezin dut eraman, kamioi bat eraman behar detelako, zeinek eramango du nire karabana, lase Iker nik bi buelte ingo ditut. Besteak gaur behan dutzen aizegu, afaria zeinek prestatu behar du, gaur sukaldaririk ez dago, afaria prestatu. Gauz asko dia zirko baten bueltan dabiltzanak. Orduan, Josebak esan duna. Era oso naturalen, juntzizkigu gerturatzen, bai gure polota, kompainia, mokolo, eta bar, eta antzokitan, plazetan da genbiltzen ere beti gure zirko kutsua emana izaten genien orduan, batzuk ezautu genitun, ekain mutiko skorrazan orduan, 17 urte beste iketzitun, iraitze ezautzen gendun, eta orduan, jende horrekin kontatu deu, bereiek lagundu digutelako, guk ezerrez gendun garaian, eta bendik hor gaude, beti konstiente izan da, zirko baten jendea jun eta etorri iten dela, eta gurean ere ala izango da. Hasi ginen lantaldetik, pare bat juntzian, beste pare bat etorri dira, aurten segurezko beste bakarren bat egia esango du nekatu dala, eta, mendik bi urtera bueltatuko da, berrizea. Importantena da ezurdura nagusia da, Josebak, eta nik, eta Miguelek, eta Alusek, eta Benek, eta Bar, 20 urte elkarrekin damakizkigula, eta ezurdura horrek eusten dio denai. Gero, bat etorri bestea oain hortzi etorri den bezala, Josebak esan du, oso nada, Las Vegasen ibilida, Circo del Solen, Japonen, Los Angelesen, eta eta berak ere kontatzen zigun, Circo del Solen ere, baina artista beak baziela. Baina talanteagatik hartu omentzuten. Han elkarbizitza ezinbesteko dalako, eta hortxe da gure zirkoan.
Entzun zaitu guzaten Iker, betidanik izan dela amets bat zuretzat, zirko bat sortzea. Ze esatezun inguruko jendeak komentatzen zenien hoi? Eta ze momentutan erabaki zenuen ametxau egi bihurtzea? Bai, bueno, ez da zirkoa sortzea, da zirkoa bizitzea, ez? Zukumentatik gauzak gustatzen zizkizu, ez dakit beste batek, Ronaldinho izan nahiko du, Messi hiltzea, nahi paiasoa gustatzen zizkiten, beste batzuk paiasoa beldurre ematen diete, da nahi, eta hor atzekalde hortan ikusitzen, makilatzen deni, horrek dena fastinatzen, nionez numero bakarrik, horre giro usaiak, ez? Gara hartan zirkotan egoten zen, serrautxu usaioi animalik eta egoten zian, eta dena horrek atrapatzen inunera bat, eta nahi paiaso izatea gustatzen zaiten, da gero, bueno, sarreran oianak esan duen bezala, bueno, telebistan eta zea, eta fokoien azpian, eta lan egitea, eta, bueno, zoragarria, baina beti, bere afizioa batek, oidunen, ez, nik polota egiten gendun baitza, baina gehiago afiziogatik, ze gure ogibidea, goen kaletik, baina semanitatik, beste leku batzutatik, soldata ateratzen gendun, baina aste burutan, paiasoak egiten genitun. Antzerkiare bai, baina paiasoak baina utzi gabe. Seriak, pelikulak, Josebak, baina paiasoak utzi gabe. Orduan azkenen paiasoik, berein zirkoa behartzuten. Aipala agendak ezintzian. Esan duzu Iker, zirkoaren giro horri usainari guztiari zeniola, alako gogoa. Galdera honek ez du bromatik ezer. Kamioia hartu eta batetik bestera mugitze hortan, karpa berregitean, hor badago lan asko, baina horri ere hartu diuzue gustuko zerbait, zerotik hasi berri babiatu leku berri batean, edo horri etzaio hartzen. Bai, ez eta hau, bai, Josebak ni baina hobeto esplikatuko izula, zen hortan pixka bat alperrago naiz, romantikoare bai, baina Joseba aspertzen hastea. Nik askotan igual nire zea dalako, jendea, damakizkigu aste bat hemen, ama osteunan, ez dakiz zer, derrepente igual plazan bat udaran hori bezala, ez? Zete, hemen igual aste, hile bete igual aguantatuko dugu hori. Eta, bueno, artistak behak egoizetan ondartza buelta batin, beste leku bat, bai, eroso, eta montaje desmontegi gabe, eta Joseba espertzen hasten da. Josebak ilusio berriak berdituta bai, tegia, eta ez da txantxa, ze zu leku batea iatu, ezer ez da honen, ez niztaketa arkitekto bat entzako, subide ikeragarri izango, baina gutzako, ezer ez da honen zelaigune baten, gure zirkoan jarri, eta ja, azkeneko lore sorta, edo azkeneko jarroia jarri, eta udak, erregaitzen astegean arte, bueno, zenba gauza pasatzea iten da azkenen, argia piztu, kanpoko girnaldaik, egonan argi piztuko itola, gira girnalda prest, piztu ditu lehenengo aldi izango aliz bezala. Jo, hemen ez ze politia gehatu da. Ze leku bat txikigoa da, beste zabalagoa, beste ez dakizer, beste aldapa dao, hemen ez ze politia gehatu da. Eta zer esanik ez, trastea jaso, metro batzuk aurre egin, eta atzea behiratzen dezunen, eta berriz utxa geratu da. Hor bizi izan dezunzuk magia, bizi izan dezun maitasuna, poesia hoi, publikoaren algarak, hoi dena, hortxe geratu da, airean, ondoko zua hitzoitan, horko belaze hortan, eta zu bazoaz. Erderaz esaten den bezala, con la música otra parte, ez da? Bueno, hoxe da. Baina bai, bueno, galtu duzu, izatik aspertzen. Montatzea, gustatzea. Baitare, bai. Badago zerbait, ez oso lantalde majoa dezu, eta hor badago zerbait xarmaduena, ez? Bai, a ber, egie da, igual, nina izela bakarra ez, pixkat aldatzea gustatzen zaiuna. Bere ekilibrioan, hau da, aurreneko urten astero aldatzen genuen, eta hori, igual palizak egiegizkoa da, baino hilaz guatzen naiz, bi astez behin, ez, aldatu egiten genuela herriz, eta guatzen naiz, hilabete terdiko oso esperientzi politxe auki genuen, unginen kanbon, ezaguten ez nuena, handik Elizondoa joan nintzena, oso sorpresa txegin auki nuena, handik ere leitza, eta gero ja araman bukatu genuen. Eta nik, hilabete terdi hortan, bueno, egie da, paliza da, ze bi astez behin, bi hiru egun oso gogor, montajea, baina nahi gustatzen zait, ariketa fisikoa egitea, egun bat hartu oso gorra dana, hau da, grada eta bar montatzekoa, eta eta konstiente izan, egun bat oso gorra daukezula, fisikoki, goizeko 8:00 atxaldeko 8:00, eta gero ja, ikerta etortzeia, lorontzik eta ja txukun lazoa jartzea. Ekipo telas, ekipo diseño, ja atzetik, eta ja dena txukun usteue. Hau dena gaitu behar, bai. Eta horren aldiz hori arrasateta
tosa egin dugu ez, bueno, egoera kala behartuta, baino nik asko zeren nahiagoet, bi astez behin, herriz aldatu, adibidez, Elizondo... Bai, gehiagizko izan da, aurtengoa, bai, denbora gehiagion galeku bakoitzen eta bai eskatzen du gorputzak eta gero, herri txikioita. Gure zirkoako izan du beti, eta siginenetik, herri txiki bat zu urdian jaiatzen zea. Eta horrek sortzen duen espektazioa, ara, bi kamioiak, furgon eta karavana guztiak iristen dianen, eta ja, megafonia hori jartzen dezunean, ekainek hartzen du mikrofonoa, eta iritsi da zirkua, gure zirkua, urdian, ja, altxasuti barren hastezea, buila baten, eta umeak eskolatatik eta ateratzen dira, patiora lehioak zabaltzen dira, bueno, da, festa. Poza, hau jakina da, baina poza tramankulu guziek heltzean megafoniatik ez duzuela hots batzen zuten espainolez, edo italianoz, edo frantzesez, norbait euskeraz ari da, zirkoa badator. Eta horrek ere ez sortu du alako arrotasuna, eta magia horren zatitxu bat ere badago noski hizkuntzan, ez, gure zirkoan. Eta gu zenbat saiatzean hortan, azte buruntan gaine Joseba baitu da, lanetan, batzu da txandak ebiltzega bakoitzaren ahotsaren arabera nola, nire izurratu xamar nabil, baina bai saiatzega garai bateko zirko oinkutxu mantentzen, hoxe, igual, Errusiatik, Vladimir, ez dakitzen, eta orduan, arrasateko, ez? Pantera zuria, Ibarrangeluko dama, gure zirkuan, ez? Nizer dakit, zizurkilgo perla zuria, gure zirkuan, txalo zaparra da, harina eta indartxua, bueno, toke kutsu hoi, ez? Nola esango nuke, flipadilla hoi, ez? Baina maitasunez eta... Flipadini baina euskeraz. Baina euskeraz, egin, bai. Iker, hemen astez-aste botatzen digute galdera bat, aurreko astean egon diren gonbidatuek, azkenekoz, ostegun oso jaiegun izan delako gabon hauetan, duela hilabete Jose Rafa Txaudo izan genuen gurekin, eta hartu dela batzuk bota diegu, galdera bat, zuretzat, entzun. Kaixo, Iker. Zer da nekauta? Paiasotik paiasora gaudela aprobetxatuz. Zer eman dio Pospolok Iker Galartza aktoreari? Eta ze karpen eman dezake klaunak aktore baten formakuntzan? Jolen, Jose. Venga. Segi zoriontxu. Bai, kaka. Aldera profundua. Bueno, amaitu da emor, arratxateko 6ak dira, eta ez dela amaitu. Ez aiz libratu, bain nigen demora zekea, problema ontan. Galartza zeuste, emela 6 biziatxuk. Kalamida, beak saldu datorren hastia, etorri behar, beste galdera botako jondik. Pentsatzeko denbora, bigarren kafean. Eta amaitu da pentsatzeko denbora, bea, Iker. Nik uste bai, laburra izaten seietuko naiz, eta bertenak ulertzeko moduan. Pospolok Ikerri, eman dio Ikerrek egin ezin duen guzti hori egiteko aukera. Bai? Nintzer dakit, Iker Galartzak gaur egun ezin du zuaitz bat ikusi eta pixarreka bat ezin dio, baina Pospolok igual bere peluka berdiakin bai. Ikerrek ingoa lu, mira el puto cerdo, esango lukera. Pospolok, aide pixarreka botatzen. Vale, adibide bezala, ez? Bueno, esan... Ulertu da. Bai. Eta bueno, gizakia berez, saiatzen da, o saiatzen ga, politikamente zuzenak izaten, ez? Eta korrektuak izaten, eta Pospolok badu, puntu transgresore hori, eta pentsatzen duna, esateko, bi aldiz pentsatu gabe burura datorkion hori, esateko habilidadea, besteek ze pentsatuko duten nahi beira egon gabe, ez eta inportaik izan gabe. Betire errespetuz, betire, adarra jo, batzuten egia da, limiteak ere hor daude, eta kontuatu gabe pasatzen ditu, arrokeriagati behar bada, eta, hortako da, bigarren emanaldi bat, akatsak zuzentzeko, baina hoxe da, Pospolok ematen diena, Ikerri, nortasuna, barra. Eta gero, klaun izateak aktore batentzat, igual gauza, ez dakit,
aktore izatea ikasi egin daiteke, klaun izaten ere ikasi daiteke. Aktore askok pentsatzen du klaun izan daitezkela. Eta klaun asko aktore ere badira. Nik uste bigarren kasu honetan errezagoa dela. Klaun izan eta jolas egin aktore izatera, bueno, igual batematek akatuko nago izatera, baina jolas egin aktore izatera, eta aldiz aktore batek paiaso izan nahi badu, barruan asko behiratu behar du, komplejo asko, igual, kendu behar ditu, lotxa asko galdu behar ditu, eta ez dakit, eta bi potro, bi obario ormai gainean jarri behar ditu. Nik uste horren inguruan pixkataitu ginela berarekin, ez? Antzerki eskolan klauna umei, ematean zer lortzen den, ez? Eta berak asko aipatzen zuen, hori askataz aske sentitzen dira umeak lotxari gabe inhibizio lortzen dezula barruko hori ateratzea inozentzia puntu horretatik, baina akaso, zuk esan duzun bezala, ez? Aktore batentzat, ez da arrazabetik? Ez da arrazabetik. Ez horre bakoitza bere burua. Eta goi aktore lanak iteko esate, jutegea eta alde hona ite dut, igual ez beste aktore batek bezain ondo, eta metodo asko, eta zea asko dauzken, eta ikastaro asko inditun aktore batek bezain ondo ez teo ingo, baina, gaina arte defenditu izan gea, eta mendik aurre ere, bain berbadeu ingo deu ez da, eta guztua gaina. Baita, Joseba, zuri zer eman dizu Don Martinek? Bigotea. Baita ere. Bueno, a ber, bigotea ja, eta viajekin bezala, eta pixka nekatu iten ez bigotekin. Baina, bueno, ikerrek behartu iten hau, Nausi. Ze zirko guzatzaio, esatea, atxaldeon, Don Martín, que viene el bigotín, ez? Eta txiste horrengatik bakarrik ez dituzten. Txiste bate justifikatzen du bigotea. Zer? Txiste bate justifikatzen du bigotea. Hoixe bea. Justifikatu eta obligatu. Baina kosta etzaion, txiste hori sortzea, da, alkarrik ez diotako. Eta, a ber, zeman dio, bueno, ikerrek esan duna, ez? Ni berez izaeraz oso itxie, oso lotxatie naiz, oso lagun gutxikoa, pixkat antisozialare bai, eta Don Martin, aldiz, bueno, pertsonaje oso alaia da, ezagit oso sobrioa, oso, ez altu eta proiektatzen hitzeiten duen oitako bat, segurua da, badaki zer nahi duen eta zer ez nahi duen, pospolo zuzenten saiatzen da, eta, bueno, eta pixkat laguntzeit, bueno, nire izaera hortatik pixkatatea, eta egia da, hainbeste aldizin dut, 20 urte dara matzagu, ez? Badon Martin, eta pospolo egiten, egia da urte guztitan, ez nintzela ni Badon Martin, ez urte batzutan Joanek hartuzun, Joan urte izkaiak, baina, bueno, azken fien, iaia 20 urte dara matzat, Don Martin izaten, eta egia da, pixkat lagundu itela ez, pixkat izaera aldatzen. Eta Don Martinek, Josebari hori eman dio ez, eta nahi erresago rekonozitzen jate kaletik, ez ikerri baino, ikerri egiten da, baina, bueno, umeak eta asko hurbiltzen dira, eta leheno pixkat, oain dela 10 urte, pixkat eskibatzen duen bezala, oain gustu handiz hartzen dut umeak, kasuin, eta, bueno, eta nik uste amablegoa egin ditela. Eta maitasunez ikusten zaitu umeak, eta, bueno, degia esan bioken saiatzen azteganen, eta, bueno, eta guain ekain ere gerturatzen zeigu, ze ekain malabarista, malabarista gaztea, azkeneko arte zai oten zen, oso urduri, azkeneko numeroa berazalako, eta esaten zigun, eman nahi lana favorezio, ordu terdiz, atzekaldean, zai, eman lana, eta ordu maono bat, Josua eta bi, ondo zetorkigun 3. bat, ez kontragusto bat, ortseza, eta ekainen figura sartu deu, da egia esan, batzutan da moturitega, ze txiste honenak beha ustrizkio, rematiak, eta zen. Baina, bueno, eta horrek alkarren gantik ikasten, gaztian energiare jasotzen, eta berare, gurekin ikasten, eta ze, askotan txorakeri bat dala emateu esate deunen, ze serioa dan gure lan hau, eta pausa batek zenba balio duen, eta bazinean bezala, edo nizer dakito, serie baten bezala, hemen ere, umentzako zin importantea dan, paradina, remate hon bateuki, ondo hauskatu, ondo ulertu, dena, ez? Pentsa, ja, aurten eunda bi emanaldin diteu ez, esketx berniak eunda bi aldiz, eta emanaldi guztitan, beti gehatzegea,
justo, esketxaz hitz egiten, ez? Esketxa bukatze dugu, eta esketxa eta gero beti hemen, segundo erdi bat behan dugu esan dugu, hau ezakizat. Biarra hau esango izbazpare, a ver, zemuz, biarra uta bat, este cañón don bueno, biar etzi, eta azken, atera horretik, esan berdiak guztiak esan berdiak, segi, ikusiko dugu gero. Bai, saiatzea ez estankatzen, eta egunero pixka da motivazio berrik bilatzen. Bai, eta haititu, guain, pentsak beste kontu honekin, saiatzea, koronavirusan kontu egite ez teuzeatzen, baina ez, itea, baina, hau nundi dator, baina, trastornatu inela, hau, ze pasatze zaio honi da, momentutxo bat, eta guain, azkeneko egun egiten, hasi nintzen esaten, honi zen, honi txerto eman aldi, ze pasatze, laro, eta jendia parraiteu, cuidao, ze esaten egin bai, baina, bueno, bueno, pospolok esateu, ez? Ekerrek esaten bau, gaizki, pospolok esaten bau. Ze pasatze honi, txerto eman jarri aldi, bueno, Lehen esan duzu, Joseba, zure izaera nola eragin dizun Don Martinek, eta zure izaera horrekin lotuta ere uste dut noizbait esan duzula, zuri fokuak akaso etzaizkizula gustatu izan, baina adibidez egontzara pelikula foko izugarria izan duen pelikuletako batean, ez? Handian, nolakoa izan da prozesu hori? Eta, pelikula han goian, ez? Denbora guzti neotea, leku guztietan, komunikabidetan, eta bar. Han goian. Handia. Bueno, a ver. Goia, sariak? Ua, ni nintzen harrapatzen ari, Ez que gazteria, oiena nola torrena, Jesus, bez, aipatzen energia gaztia da, karo, goiuri. Eta gero horrez gain, Joseba, jasi naizenez, gero paper honek zuere orain arte edo ordura arte agian komedian ikusi izan zaitugu, gero zuri ere Iker botako izu galdera, antzekoa, eta handiak agian zuere enkasillamendu horretatik aldendu zintuen pixka bat edo atera, ez? Hori ere pixka bat konta iguzu. Bai, aurreneko gauza, handia egitea igual, nire bizitzan egin dudan, profesionalki gauzarik, potentena, obintzat ere foko gehien jasu duena izan da, eta alde horretatik oso arrona, oso kontentu, ikaragarri kontentu, eta egia da, beste ate batzuk ere, ireki dizkit, azken aldin egin ditudan, pare bat serie, el internado eta bar, kastinekin gabe, ez hartzen zaituzte, ja aurretik handia ikusi du eta perfil hori gustatzen zaielako. Vale, alde horretatik asko eman dit eta ikaragarri kontentu nago. Egia da gero, nahi foko gitezki gustatzen, izardi hotza pasatzen dut, argazki kamara bat ikusten dudanean, alfombra gorri batek atzeak abotatzeit, goia eta ez nun jo nahi, aparte, obligatuta neon, ze nominatuta neon, eta ez nun joan nahi, azkenen joan nintzen, errespetuz, eta lantealdeari apoio amateko ez. Baina, hori ere ikasten da, eta gero egia da, handia eta gero hainbat eta hainbat bidai egiteko aukera izan duela, Cancun, Kuba, eta joan nintzen, eta horrek ere, aukera ematen dizu mundua ezagutzeko, eta beraz, balantzea ezin hobea da, eta berriro ingo nuke gustora handia bezalako pelikula bat. Naiz eta, inoiz etzezki gustatu, eta ustez etzezkitzaela inoiz gustatuko foko argazki kamarak eta bar. Eta gero bigarrena, pixka egia da aurretik bai goin kalen, eta bai antzerkin, dana komedia egin nuen, ez? Baina, hor bazan, pelikula bat aurretik egin nuena, pikadero, eta ia pixka, nik gehiago nintzen, ez? Hau da, Josebari gehien hurbiltzen zitzaion perfil bat, izara aldetik eta nahiko errex egin nuen pelikula izan zan pikadero ua, oso errex, ez esatearen, eta antzerkia, eta Don Martin baino asko zerrexago behintzat, eta horri esker, eman zidaten aukera handiako kastina egiteko, eta handian parte hartzeko. Hori ere, nire izaeratik askoz ere gertuago, ez eta esan nahi hau erresa zanik, eta bat ere erresa, asko kotatu zitzaidan, baina bai, hor estereotipo batzu daude, eta penaz, eta leheno Ikerrek esan duenarekin erabat ados nago, askoz ere erresagoa da klaun batek, edo komedia egin duen batek, drama egiteko aukera izatea, eta ondo egitea, drama egiten duen batek, komedia egitea, baino, ze komedia egiteko gauza asko baztertu behar dira, lotxak eta bar, eta eozin ez da kapaz komedia egiteko, baina uste drama txukun bat, eta defenditzeko aina egiteko bai, eta bai Ikerrek, eta bai bestein bat, komedia zale oso onak dare, nik uste oso drama onak egin dezaketena, baina zoritxarrez aukerare askotan ez di ematen. Bai, Iker, zuretzat ere galdera hor naukan, eta gainera
nik ere uste dut ez, askotan esaten da, eta hala dela ez, zailagoa dela, barrera egitea edo komedian ongi aritzea. Bai, eta nik, ez dut uste igual, Josuek esan duenan lotxak baztertzeko, zapertzik igual, teknika beha, teknika beha, beste lan bat dauka, eta talde lanare gehiago eskatzen du. Komedian, bakarrik ere egin daiteke, monologistak eta hor daude, baina, ez dakit, drama baten, bi personajek, bakoitzak bere denboratan dihoa, eta besteak entzun besteik ez duin behar, eta alderantziz, eta nahi gabeko ritmo bat hartzen du, ez? Oain, komedia itxena izanen, ritmoa lento gatu bazaizu, akabo, ez? Eta velozie gehiagi izatu behar zu, gainetik pasada, ez errezatu gabe, eta orduan, teknikare bada. Ikasi egiten dana, arituaz, eta gero beste batzuk, bizkomika edo esaten duen, hori, ez? Arpegi zerbait badu, jendeak arpegian, komediarako, kuidao, telebistarako, zinerako bezala, denak ere, kamara aurrean jarri, eta ez du balio, zebaten dateko, behar dan hori, momentu hortan mintzat. Zu hori asko ikusi zaitugu komedian, baina uste dut etxean noizbehinka paper dramatikoak ere egin izan dituzula, hala da? Zen, semelarekin. Ez dakit semelarekin edo bestela. Bai, semelarekin. Ez dakit horretik galtzia zuen, beste bigarren zea bueltan badatorren, baina ez tare gehiagi, ez tare, nahiko pazientea naiz, eta ez dakit, niz gehiagi asarretzen da noitako semelarekin ere, igual. Ona gatera zaizkigulako izango, momentuz, bestu egerra hondik ematen. Enun horretik esaten, ez? Nun baita irakurri nizun gero etxian, hola papertxoak edo entxaiatzen zenituela, edo oindala aspaldiko elkarrezketa batzan, akaso, Ez da guatu litien. Akaso ja, ez du itena lako. Hemen denok aige urte betetzen baita goiuri. Hemen azken 12 urte ditan, ez dut denbora asko ikizan. Beste zerriteko. Inkluso liburu bat letzeko, Zate, igual gauza dauzkezu letzeko gioi bat dala, beste bateo, beti lanan proiektzio horrekin pentsatzen, eta ez tezu entretenigarri bezala liburu bat hartzen dena dalako, tarte bat hartze bat ez etxene otegore da, lanan bueltan beti, ez? Hemen liburu elkartu begira daukau, nahi batzu hartu momendik liburu bat, eta disfrutatu. Eta 12 urte barru itzuli. Bale, zondo. Iker Galartza, Joseba Osabiaga agurtu, imar dugu, 2 minutu falta zizkigu, baina ezer agurtu horretik, galdetu behar dizuegu, igandera arte Tolosan azken txampa izango duzue, arraunlariari azken 20ko eskatzen zaion bezala zuei ere eskatuko dizuegu, gero, atxedenerako tarte handeik egongo da, edo dida batean berriz ere izango zarete estropada giroan? Estropada giroan ez, baina entrenamentuan bai. Orduan, bai, gure asmoa da, denok dakizun bezala, San Estebanen ikusi daiteken bezala, gure karpa txikia da, gure zirkua handao, baina guain erabiltzen nahi geana, aurten alokairoan ekarri dugun, beste karpa portugues hori da, eta, azken emanaldia bukatzen den momentuan bueltatu nahi dugu, ez egun bat gehiago ordaindu nahi, alperrik, eta egia esan da, hortxe, txamponak gorde, ez dakik gurkuluk gaurko benze esango duen, gauz askon pendiente gaude, itxoningo deu, baina bai, datorren urtera begira, gure zirkoak beste karpa bat ekartzeko asmoa badu, bere lengo pixka bat asiratara itzuli, gure igual txikia da, eta koronavirusa egon, ez dakigu, eta gureak ez digu balio, zertxo eta ondixegoa, hori prestatu beharko da, hori armaila egin beharko zeizkio, nik uste lana badaukagula, urrungo 2-3 hilabetetan, dena preparatu, baina gure asmoa, martxo bukaera alderako, apirila, Mudaberrirako, Bizkaian ez gehi izan, Nafarroan ez gehi izan, Iparralden ez gehi izan, eta ilusio guztikin, datorren urten, dinbidanba, eskualde, provintzia guztia jo bar ditugu, igual datorren urten fetxoetan berriz etxeratzen garen erako, ez da? Dira batean agortu bartzaituztegu, Iker Galartza, Joseba Osabiaga, mila esker, Oiana Maritoren azu datorren ostegunera arte, goiuri zu bihar arte, eta entzuleari nahi badu bihar ere, arratsaldeko 4:00 aurrera, bigarren kafean, eskerrik asko bikote. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Adio. Swing. Keep calm and bigarren café.